Arratsalde on guztioi, Kantabrian gara gaurko honetan eta gaur gainera egun berezia dugu. Gaur Euskotren Liga hasiko da eta emakumeak ere lanean izango ditugu. Gipuzkoako ligan hasiak dira, baina gaur Euskotren Ligaren hasiera da eta tentsioz betetako hasiera. Gainera sailkatze estropada delako, ez Zumaiarentzat, Zumaia egungo txapelduna delako eta parte hartuko duelako estropada guztietan, baina bai ordea beste arraun elkarte guztientzat. 7 arraun elkarte arituko dira. 3 txartelen bila Zumaiarekin batera ondorengo estropadetan aritzeko Euskotren Ligaren bila. Zumaia egungo txapelduna da, gaur ere hemen arituko da, baina lasaiago, inolako kezkarik gabe. Ibon Gaztañazpi, arratsaldeon. Baita zurire. Emakumeak lanera, non eta estropadaremu berezi honetan aspaldikoa da, tradizioa badu, baina itsasgorak, itsasberak hemen gora bera handia dute. Ur asko, ur gutxi, kale artean izan daitezke diferentziak, Ibon. Bai, jauna, Miguel, iaz riba montanen egon ginen, antxe itxaso zabalean, eta berriz ere ona etorri gara, tradizio hartzen ari den estropada eremua, eta areatza baten gainean hariko dira treneruak lanean. Hemen eguerdian, barruko balizabek ondar gainean zeuden. Beraz, nire iritziz, ondoak, itxaso ondoak, eragin gehien estropada eremua duena, hauxe da, gaurko hau, Pedreñako hau. Ederki, ordezkarien inguruan izango dugu Amane Ibañez lankidea, Amanek ekarriko dizkigu gero protagonistak berare agurtuko dugu, estropada atari honetan, batipat pentsatzen dut, emakumeen ordezkaritza osatzen dutenak, kezkaturik eta egonezin haundiarekin izango direla. Arratsaldeon, Amane? Arratsaldeon lankideok, arratsaldeon ikusentzuleok, bai, egunero bezala, gaur ere hemen aldamenan ditute klubetako ordezkariak eta urduritasuna da nagusi gaur, Euskotren Ligari hasiera emango diotelako eta zuek esan bezala, estropada eremua berezia delako, ondo gutxiko estropada eremua da eta batez ere arreta gehiena horretan dute klubetako ordezkariek. Ederki, Amane, protagonista horiek ekarriko ditugu hain zuzen pantailetara lehen estropadazteko hutsaren urrengoa, 2 minutu besterik ez, eta emakumeen lehian arituko diren ordezkarietako batzuk ekarriko ditugu pantailetara bizkor, gero erlojupeko lehia hasiko baita. Elkatzia da, baina gero ligai begirare bai, ondo ibili nahi dugu. Gaude indartsu gaude eta entrenatu dugu. Baja batzuk izan ditugu, baina Liberian jendiare etorri da, jende berria etorri da. Baina egia esan, blokia mantentziak inda, nabaitu da ondo ibili gala. Hobeto dijoala blokia, eta indartsu. Protagonistak gehiago ere bagenituen, baina, Ane Beskadoren azalpenak izan dira, eta denak jarraian eskaintzeko asmoa genuen gaurko honetan, ea prest diren beste protagonistak. Oso gotxu gaude, gorain arteko lana ondo indegu, eta ilusio askokin gatoz, eta ia ilusionekin itzultzen gehan etxera. Hombre, lehia argi dago gaur, denen artean dagola, Zumaia hemen plaza daukan bakarra, eta gainontzekoen artean arraunin barko dugu gaur, eta ia gauzak ondo inda, ea zer gertatzen den. Pasan astean bastante gustura bukatu duen, konforme geure lanagaz. Egin genduna gazan pasaian ikusitze gaur borroka hon leikela, a ber, zeitzen gunda apurtzuet jakin minorreaz, baina ilusioaz bai. Gure nuke esan geu gauzela klaru barrun, baina, ez da lan. Nik pentsate otor borroka ongo dela, batez bere beste estropadetan ikusian agaz, hori eta geure arte. Beti hazikeratik ibil gara zarautzen gainetik, da ondarribi pasen astean bakar ikusien duen, igual oingun sorpresa edo beste aurpegi bat ematen dago. Gogokin asmua sartzia da, hori garbi dago. Esan gogoak, egia esan egun ez gendun pentsatzen traineru aterako gendula, alde hortatik angorra izan da. Baina, azkenen getaritik 6 etorri dira, lau juvenila bi iazibilizianak, gogorrekin jende berri hasia, eta azkenengo guk bestekiko konparatzeko behan du hasi da traineru egiten, baina, gogoa gogotxu eta asmua sartzea. Itziarrola Sagaztiren azalpenak, hementxe dira emakumeak lanerako pronto eta ordena emango dizuegu.
irtera ordena. Emakumeak gaur sailkatze leian izango ditugu eta lanari ekingo dion lehenengoa Bizkaia izango da. Gero minutuko tartean beste denak erlojupeko lana baitute Santoña, Hondarribia, Zarautz, Orio, Ibaika, San Juan eta Zumaia. Zumaia txartelaren jabe da, egungo txapelduna baita. Beraz, beste zazpi guztien artean asteburunetan, gaur hemen Pedreñan eta bihar Donostian, Euskolabel bandera jokoan izango delarik, hor zazpi arraun elkarte horientzat emakumeen mailan, 3 postu izango dira jokoan. 3 onentsuenak zelkatuko dira, Zumaiarekin batera, ligako beste estropada guztietan parte hartzeko. Eta ligari begira, hauek ere puntuagarriak dira. Gero beste 6 falta izango dira, eta hori da gaur jokoan dagoena asko, Ibon, emakumeentzat tentsio eguna da, eta nabari zen hori irten aurretik, ez da emakumeen artean. Bai, jauna, Mikel, beti izaten da estropada aurretik eta tentsioa eta orduritasuna, baino gaur, zango nuke gizonezkoetan baino, emakumezkoen aurpegietan antzematen zela, gaur jokoan dagoen hori guztia, eta hor pixka bat lehorrean, txartela iaz eskuratu zuen, nola izateko Zumaiak, liga irabazita, beraz, hori badauka, eta beste 3 lekutarako, beste 3 postutarako, denen hautan Ibaikak aurre denboraldian ikusitakoaren arabera uste dute, izango duela postua, baita San Juanek ere, eta hor, favoritoak eta aipatzerakoan, 3. leku horretarako Bizkaia eta Orioren arteko lehia hori aipatzen zuten han inguruan zeuden guztiek. Bai, eta aipa dezagun hemen emakumeen lehia honetan danek kale artean ez dela diferentziarik izango, guztiek egingo dute lana bigarren kale horretatik eta alde horretatik behintzat oreka badago eta erabakia ona. Hori da, bai, ala behar du gainera erlojupekoa, bigarren kaletik eta gainera bigarren kaletik sartu behar. Horrek zer esan nahi du, patroiek eta margina oso gutxi izango dutela, baborrera edo estriborrera joateko, eta alde horretatik, treneru guztiak baldintza berdinetan. Bigarren kalea, aipa dezagun bide batez, Miguel, hemen inork nahi ez duen. Ea ba, bizkaitarrak hortxe dira. Erne, kronometroak eta informatikako tramankulu guztiak prest epaimaiaren inguruan. Uretako epaila ere hortxe Erne. Leku aizetxua izaten da hau eta gaur momentuz haizeak ez du indarra hondirik. Trapalla ederrarekin ikusi izan ditugu hemen estropadak, Ibon. Bai. Zu barruan jardun ere, bai. Bai, aizolatu galantarekin pala libratu izinik. Eta gaur alde horretatik, aizetxua bai, baina nahiko lehun ikusten da estropada ere mu. Erne, bandera gorria behera, hasi da Jaun Andreok Euskotren Liga. Euskotren Ligaren 5. edizio dugu Jaun Andreok. Eta hasi dira bizkaitarrak, gainera nolabait aditu guztien ustez hortxe egon daiteke. Postu bat dantzan, bizkaitarrak, oriotarrak. Estropada gainera guztiz ezberdina dira, bai gaurkoa eta bai bihar Kontxako uretan izango dena, Ibon. Eta bietan ongi moldatu beharra dago, bi egunetako puntuak kontutan hartuko direlako. Bai, eta hauentzat erronka latza, hauek jokatu dute ia denboraldi osoa, gero Kontxako bandera eta txapelketa geratuko dira, baina denboraldi osoa, ordu gutxi batzutan, ia 18 ordutan. Andoni Galbanen kuadrilla lanean bizkaitarrak, Iraide Ruiz bizkaitarren patroia, eta orain lanari ekingo diona Santoña posten gara, Kantabriarrek berriz ere badutelako hor ordezkaritza, bere garaian astillero izan zen emakumeen ordezkaria, eta badoaz Kantabriarrak hor lanean hemen zaleen txalo artean, hasi dira beraz, eta Virgen del Puerto ontzian, hortxe ditugu lanean, Patxi González prestatzaile, Alba, Rocillo, patroi lanetan, eta ontzi urdinarekin hortxe dira Santoñako emakumeak Virgen del Puerto klasikoarekin. 41 pala pasatxoan, Mikel, eta aipa dezagun bi ontziak, bai Bizkaia eta bai Santoña, irteeran pixka bat, ikusi dana korronteak, poraka tiratzen zituen, eta Erne bili behar dute hor, aurreko horiek, estatxa, ahalik eta gogorren edo tentzuen mantentzen. Ia Hondarribitarrak orain. Orain Hondarribiarrak abituko dira, bai. Hortxe ditugu prest, Zurine Alberdi patroi lanetan, eta Josema Arrizabalaga prestatzaile, Erne,
Hor dira eta bandera gorria bera, abiatu da beraz baita ere Hondarribia. Hortxe dira. Hondarribiarrak traineru mailan kostata ibili dira, lana eginda, baina beti favorituen multzo hortatik kanpo, olimpiarreran eta gehiago aritutakoak, eta beste helburu batzukin Arraun Elkarte bezala emakumei dagokienez, Ibon. Bai, hori da, eta gogoan dut, emakumeen traineruak eta martxan hasi zirenean, aitzindarietako batzuk, Hondarribiarrak izan zirela, baino, aulki mugikorrean edo beste kategorietan eman duten paus hori goraka, traineruan kosta egin zaie, eta gaurkoan, ze aurpegi irakusten duten. Bueno, eta jarraian beste debutari batzuk, Zarauztarrak, hortxe da, Zarauztarren enbata, eta estreineko sortxe dira, Zarauzko Arraun Elkarteko emakumeak, patroilanetan Nerea Perez. Hartu ezinik ez datxa. Nahiko alanekin. Horrankekoa, Arrauna kanpoan duela. Hasi ezinik eta segundu asko galduta, gora beraren bat izan dute, eta hasiera kaskar xamarra. Baina hori ere ikasi egin behar baita. Hori da, eta antzematen da. Esperientzia hartu eta segundu gutxitan prestatu. Hori da, trainerua, balantxoso, hori gortzez bada irteran eta hori izaten da arazoa. Eta hor gizonek ere minutu batean ez da erresa izaten, aurrera pasa, ondo jarri ez da txartu eta trainerua zuzen mantentzea. Eta ipa dezagon, Mikel, hemen entrenatzaile, Jesus Mari Garmendia, beste historiko bat, Arraunean urte asko emandako, beste gizon bat ari dela. Garmendia darrak, aitak, semeak, osabak, danak hor... Hori da, gaizkaren aita. Hori da, gaizkaren aita, bai. Balitza jartzen ere, gizon jaioa. Denetarik egiten duen gizona. Forman beti. Bueno, orain hori jotarrak hor dira, txiki ontziare lanean. Claudio Etxeberria, prestatzaile, patroilanetan Nadet Agirre, eta hauentzat ere tentsio handiko estropada asko dute eta jokoan. Hori da, aurten ontzia ez ateratzekotan, trainerua ez ateratzekotan ere ibili dira, azkenen Getariatik eta etorrik zaizke, estropalari batzuk, eta nik uste dut aurten, horiotarrek aukera politia dutela, goikoen artean, branka sartzeko. Handia litzateke beraientzat, San Juan, Zumaia eta Bekin, aritzeko aukera izatea. 3 ontzi falta dira lanari ekiteko, besteak balitzaren bila doaz jakina. Orain lanari ekingo dion urrengoa, Ibaika, bien bitartean une batez bizkaitarrak ere ikusi dituzue. 2 luzetako estropada dute, ziaboga bakarra, 2718 metro, hau da gizonezkoek egingo duten lanaren erdia. Hor da Ibaika. Poliki beti gora datorren Arraun Elkartea, emakumeen mailari dagokionez. Iaz ere egin dituen estropada askoak, Mikel, eta irteeran bintzat, nabarmen, sarrien jo dutenak, beraiek, 53 pala, minutuko hartu dizkiogu, eta ikusten da, bizi atera direla, Hor dira baialen, ontzian, eta auzokoak orain, prestatzen San Juan darrak. Aiala Uribe Larrea, patroilanetan, Santurtzi Arraun Elkartetik joandakoa, eta lan erditan hor dira bizkaitarrak. Maniobraren garaia da beraz. Ia denbora asko txo bezala, pala asko utzita, baina heldu dio, Alasne Sánchezek. Heldu dio. 5 eta 55, lehen erreferentzia beraz bizkaitarrentzat, eta bien bitartean San Juan darrak hasi dira lanean. 5 eta 55 bizkaitarrentzat, San Juan ere lanean, eta iasko txapelduna Zumaia bakarrik falta da, eta Zumaiarrak oraintxe doaz irtera puntura. Nik uste dut, bizkaitarrek ziago oso txukuna eman dutela, Mikel, heldu egin diote, eta gero, atzean traineruaren uerak, hor garbi ikusi da, ze kurro eman duen, eta nahiko polita iruditu zait, bizkaitarren ziagoa. Tandatu osontziak, gure katamarenetik hartutako irudia duzu hau, polita benetan, hurbiltzen Santoña, gero Hondarribia, jarraian Zarautz. Urrutiago gero Orillo, Ibaika eta San Juan, eta irtera puntuan, eskuineko lehioan hor duzue Zumaia.
Eta hasi dira Zumaiarrak ere lanean. Estropadan ditugu beraz dendenak. Ea ba, tentsio galantarekin ia denak. Tentsio gutxiago Zumaiarrak, baina Zumaiarrak aurten favorito txartelarekin abiatuko dira. Emakumeen lehian, estropada guztietan, eta horrek badu bai bere zama baita ere, Ibon. Horixe, badakigu ja ze urte egin zuten, Donostian ezin izan zuten banderari lortu, baina urte bikaina egin zuten, eta guntzat garrantzitsua izango da hasieratik, nolabait beraien eremua, garailaren eremu hori markatzen hastea. 40 pala pasatxoan, atera dira Zumaiarrak. Santoñaren denbora 6 eta 30, bada tartea, batzuk hasi berriak. Santoña, Zarautz, nahiz eta Zarautzen, lehen urtean Getaria Tolosan ibilitako emakumeak batzuk Oriora, Getariatik eta Tolosadeko batzuk ere, Zarautzen badira, eta hor da. Eta hurbiltzen ari da orain Hondarribia, ikusten duzue kronoa, aurrera doa, ez dute hobetuko ez da gutxiagorik ere, Bizkaiko ordezkaritza den denbora, baina Santoñaren abai, hobetuko dute garbi gainera. 6 eta 14. 3 arraun elkarte beraz, lan erdiak eginda. Eta Zabaltxo bezala, hor garbi ikusten da, treniruak atzan uzten duen uera hori, arrastoa, ura arrasto hori deitzen diogu uera, eta hor sekurra eman duen, eta hor Zabaltxo geratu da. Hondarribitarrak Zabaltxo geratu da. Zarauztarren ontziare hor da enbata. Gero Orio, Ibaika, San Juan eta Zumaia. Hasierako estualdi hori pasata. Orain itxura hobexeagoa ematen Zarauzko emakumeak. Eta bueno, hain apartean ere ez dira, baino begira. 6-0 maniobra oso zabala. Oso zabala. Nerea Perez patroiak ez du trabestuta sartu, hori izaten da arazoa. Aurrekalariak heldu ezin eta orain ateratzen ikiragarrizko lanak. Ofizio ikasi beharra dago, Ibon. Hori da. Jardun gogotik eta ikasi. Horixe da, emakumezkoen ligan beste berezitasuna, gizonezkoetan ez bezala, han gutxi gora bera, treniru guztiak minutu batean sartzen dira, hemen diferentziak ikeragarriak dira. Oraindik, asko eta asko ikasten ari direlako, eta elitean egiten ari den, kirol bat delako. Hemen hori jo. Argi, Bizkaitarren denborakin. Hor nun bait. 5:11. Habek ere Zabaltxo bezala. Zarauztarrak eta baino siriago, baino hala ere, Zabaltxo bezala, baino hortxe da lehia, Bizkaitarren eta Oriotarren artean. Iragarritan zegoen aldez aurretik burruka. Hori da. Eta momentuz hori hemen Pedreñako uretan ikusten ari gara. Arratsalde gris xamarra, eguzkia izkutuan, baina lanerako temperatura ederra, ez ditugu Galiziako beroaiek, Ibon. Ez da gutxia hori gore, eta eizeak gehiagi ez, eizetxo pixkat, hori eskartzen da askotan arrauna kirol ventilatua da, alde horretatik, eta eskartzen da, aizetxoa, hor arraunean eta akabiltzanean. Ibaika, pronostikoak betetzen, erdilanetan abez. 5:47. Eta zer dene, Mikel, oro hartreneru guztiak, egia denak, ez ziagoak, Zabal, oraindik, alen esan dugu ikasten ari direla, eta trabestuta, baliz aurretik trabestuta, emakumezko entreneroetan oso gutxi ikusi ditu. Eta gogora dezagun, kontxan esate baterako, azkeneko ediziotan, iaz eta aurrekoan, behin baino gehiotan, erabakigarria benetan, ziagoa izan zela. Hemen dira, azken txampan orain Bizkaitarrak. Maniobra egitera, San Juan. Lehenengo kronoa hor duzue, erreferentzia, helmugako hartuko dugu nola ezpa. Handira Bizkaitarrak, oraintxe amaitu dute. 11:23. Eunenekoa gero, bideo finisha ongi aztertu eta gero. Behin-behineko denbora Bizkaitarrentzat, 11:23, San Juanek 5:45, tarte txikian, San Juan eta Ibaika. 2 segundu eskas, eta, hauek ere, orain korrontearen alde bigarren luze honetan,
orain erabaiko da. Gogora dezagun, Ahuntzakoan, lehenbiziko luzeetan korrontea aurka izango dutela, eta onuntzakoan, 2. eta 4. luzean gizonezkoek izango dutela alde korrontea. 8:37 minututan dugu itsasgora, eguerdian izan da itsasbera, ordubiak eta 23 minututan. Koefizientea 74koa erdi mailako. Eta handa Zumaia maniobra egiten jadani. Eta bien bitartean Santoña helmugaren bila, hor dator. Zumaiarrentzat 5:37 maniobra garaian denborarik onena, favoritoa genituen eta erakutsi dute lehen luzean behintzat. Bai, eta pixka bat, Mikel, aldez aurretik guztiok edo pentsatzen genuena betetzen ari da. Zumaia aurretik, gero Ibaika eta San Juan biak denbora oso gutxian. Bi segunduko tartean. Eta gero, 3. leku horretarako, Bizkaia eta Orioren arteko gerra hori. Eta abek ere, Orio Ziabogan 4 segundu aurretik zen, nik uste dut Oriotarrek Bizkaitarre baino Ziaboga zabaltxeago hartu dutela, eta ia, korrontaren aldeko luze honetan, hemen erabaiko da gaurkoa. Hemen da Santoña, txalo artean haientza lehenengo estropada da hau, Euskotren Ligan, amaitu dute orantxe, eta 12:29 denbora. Argi dago, helburu ezberdinekin abiatu direla hauentzat irtetzea, parte hartzea, ikastea, izango da helburua denboraldi honetan. Bai, eta begira, gustora ikusten du alkarri esku emanez Antoniarra. Hor da Hondarribia. Hamabi minututik gora. Heldu dira 12:03 Hondarribiarren denbora. Beraz, Bizkaitarrek 11 eta 33ko erreferentzia markatu dute. Besteak atzetik minutu erdira Hondarribia eta ia minutu batera, 56 segundora Santoña. Eta hemen da enbata. Hasiera kaskarra. Denboretan eta hobeto. Nahiko txukun. Bizkaia duintasunez. Bai, favoritoaren gandi, 20 segundu eskasera. Orain txamaitu dute. 11 eta 51. Hondarribi baino 11 segundu bizkorrago eta Santoña ere atzetik utzi dutelarik. 11 eta 51, behin-behineko denbora Zarauztarrentzat. Eta handa Orio. Egurrean Oriotarrak. Nabeta Agirreren agindutara. Eta hobetu egingo dute garbi. Aurretik izango dira. Eta gainera, errentatxoa ere bai biharkoari begira. Kontutan izan puntutan berdinketa izan ezkero, berdinketa hori apurtzeko gero, 2 egunetako denbora kontutan hartuko dela, eta hori Oriotarren alde dago, 6 segundu luze, 6 segundu terdi bai. 11 eta 26, hor da erreferentzia, orain Oriok markatutakoa, Bizkaiaren aurretik. Begira, Zumaiarrak ez zein luze ari diren arraunean. Ia ere zereala egiten zuten. Agore Osororen agindutara. 3 favorito garbienak orain. Euskotren Ligari begira. Ibaika, hor da Madialen ontzia. Aixa hobetuko dute Orioren kronoa. 11 eta 16. 11 eta 16, Ibaikaren denbora. Gauzak garbi xamar ditugu. Okerrik espada behintzat Zumaia, San Juan, Ibaika, Orio, Bizkaia, gero Zarautz, Hondarribi, Santoña. Badirudi gaurko zelkapena hori izan daitekela, baina jakina amaitu arte, errespetu osoz jarraitu beharra dago hemen guztien lana. Hemen San Juan darra. 37 pala eskasen. Garai bateko batelara handi haien bidetik.
San Juan. Estutzen, Bai, hortxe Ibaikaren ibiliko dira, denbora hobetzeko aleginean. Elkarren gainean izango dira, denboretan. Segundu pare bateko diferentzia, askoz gehiago ez. San Juan. Ara, bat, 11 eta 14. San Juan darrentzat orain arteko denborarik onena, eta egungo txapelduna falta zaigu. Zumaia, handatoz Zumaiarrak. Hauek ez dute txartela jokoan, beraz zailkatze saioari begira, gaur 7 puntu izango dira San Juanentzat, Ibaikarentzat 6, Orillorentzat 5, Bizkaiarentzat 4, Zarautzek 3, Hondarribik 2, Santoñak 1. Banderari begira, banderari begira, Zumaiak badu bere aukera noski, aukera baino askoz gehiago, badu bandera eskutan jadanik. Hor da Zumaia, Euskotren Ligako lehen bandera, hortxe dute irabazia. 11-0-1. Zumaiaren demora beraz, garaipene garbia, 13 segundu bizkorrago, San Juan darrak baino 13 segundu bizkorrago, Zumaia. Estropada ona egin dute, bai. Lehen egunetik hemen gaude, esanak. Eta itzakiari gabekoa, Mikel. Bai joaten, bigarren zailkatuari Zumaiari 8 segundu sartu dizkio ziabogan, eta bukaeran, 13 horrek esan nahi du estropada homogenoa egin dutela, eta gero beste datu bat, San Juan eta Ibaika 2 segundu eskaxean sartu dira, hain zuzen ere, ziabogan, San Juanek Ibaikerekiko aldea horixe zuen, eta bigarren luzean, biak parean egin dute, alaxe da. Eta gero, ikusgai zegoena edo pixka bat airean zegoena, 3. leku horretarako, horiok nik uste dut gaur pauso oso garrantzitsua eman duela. Badakigu bihar Donostian izango dira, itsasoan, Poparian, 7 segundo ez da gauza gehiegi. 6 izango dira. 11, 26, 76, Orioren denbora, Bizkaiak 11, 33, 27. Hori baino, bazpare alde hobea kontra izatea baino. Bueno, hau, estropada erdian egindako kronoa. Estropada erdian Zumaiak markatu du denborarik onena. Hori erreferentzi bat besterik ez, eta bukaeran Zumaiak iaia bikoiztu egin du zulo hori, eta Zumaiak San Juani bukaeran 13 segundu luze sartu dizkio. Zumaiak 11-0-1, San Juanek 11-14. Gero Ibaika izan da 3. 11 eta 16ko denborarekin. Hortxe dituzue denborak, eta Orillok 11 eta 26. Bizkaia jarraian 5, 6 Zarautz, 7 Hondarribia, 8 Santoña. Bandera beraz, Marina de Cudello banderaren 4. edizio emakumeen mailan, Zumaiarentzat, eta zailkatze estropada honetan, gaurko puntu sortarik handiena, 7 puntuak, San Juan darrentzat, eta Amane Ibañez dugu San Juan darren ordezkariarekin. Bai, Arantza Arregirekin gaude, San Juaneko ordezkariarekin, arratsaldeon eta zorionak estropadako bigarren denbora honen egin duzuelako. Bai, eskerrik asko. Bueno, zelako sentsazioa? Ona, bagenekin gauzak ondo egiten bagenitula barruan egongo ginela, baina, bueno, ondo. Alde polita atara duzu eta ikusten da horre lehian egongo zairela Zumaiagaz, denboraldiari begira zelan ikusten duzue? Bueno, badakigu Zumaia goian dagola eta favorita diela, baina, bueno, guk esperantzakin gaude pixka gerra matea behi. Bale, zorionak. Eskerrik asko. San Juan darrentzat gaurkoa egun ona izan da, gauzak asko okertzen espadira behintzat puntua kontutan hartuta, egun benetan ona da, eta bihar okerra hundiren bat egin beharko lukete puntotan kanpoan izateko Ibon. Argi dago gaurko bigarren postu honek balio ikaragarria duela Arrosentzat. Haundia eta pixka daurre denboraldian, jetxiretan, trenelitan eta ikusi dena kontuan hartuta, ez dakinik aberiaren bat beharko luke, bihar San Juan barruan ez izateko, eta kontuan hartuta gainera, estropalari hauek iaz ere goiko maila horretan zaildu egin zirela, eta ez dutuztenik hauek utxe egingo dutenik. Eta tartea ere polita dute gainera. Bueno, hementxe dugu estropada eremuaren ikuspegia, eta bien bitartean protagonistak gehiago Amane Ibañezen eskuti. Iñaki Arozegi, Orioko ordezkaria, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon.
Bueno, aurreikuspenak bete dira, hor egonda Orio eta Bizkaiaren arteko lehia aurreikusita zegoen, Orio 7 segunduko aldearekin, aldea bada, baina erretaz, ezta? Ba, eduzik ez. Bueno, bintzat gaur aurretik itia asko da, puntu ibeira, baina hori ez duk esatezuna, oraindik bihar ere asko estutu berkoa, sartu nahi baldin badeu. Eta zein da biharko giltza, zer egin behar dago bihar Oriok renta horreri eusteko? Ba, bueno, gaur bezala hasieratik dana ematea atera eta estropa borobil bat egitea ezinbestekoa da, sartu nahi badeu. Bale, ba, zorte hon. Venga, eskerrik asko. Eta hor da, Nagore Osoro, bandera bila, favorito garbia dira urten, bandera asko astintzeko, eta gaur ere eman dute erakustaldiaren Kantabria aldean, Pedreñako uretan, Marina de Cudello bandera, Zumaiarentzat eta Zumaiaren ordezkariarekin, presidentearekin hortxe dugu Amani baina. Bai, Luis Mari osa dugu, arratsaldeon zorionak. Bai, eskerrik asko. Bueno, denboraliko lehen bandera posizioratzen egongo zarie. Bai, oso gustura. Zeuk zarie favorito nagusiak, zelan eroaten da presio hori? Bueno, favorito gera, baina ondo, badakigu bestiak gor dabe, ez da hain urruti gatu, eta badakigu asko iztutuko digutela, osea, lasai, ondo. Eta ia irabazita, moralaz josita egongo zari, ezta? Bai, aurten gaina ondo entrenatu deu, jende gehioki deu, eta negua beto osatu deu, eta esperantza badazka, baina errespetua, dan egin badakigu, edo zen momentotan iztutu dekila, eta hanka lurrien. Bale, gozatu garaipenaz. Bale, eskerrik asko. Hor dira Zumaiarrak, Zumaiarrentzat gaurko bandera eta zailkapena kontutan hartuta, 7 puntu gaurko honetan San Juan darrentzat, eta Ibaika gero 6 punturekin, Oriok 5, Bizkaiak 4, Zarautzek 3, Hondarribik 2, Santoñak 1, bihar bigarren jardunaldia Donostian, 2 egunetako puntu banaketa hori batu eta hortik aterako da zailkapen orokorra eta 3 honenak izango ditugu ligako estropada guztietan, Zumaiarrekin batera. Hauxe da, emakumeen estreineko estropadak emandako hemen Pedreñaldean, tarte bat iragarkientzat eta berehala San Miguel Ligako arraunlariak izango ditugu hemen, San Miguel Ligako 6. jardunaldia jokatuko baita. Agurterdi berriro ikusentzule zareten guztioi Kantabriatik, gaurko honetan Marina de Cudello bandera dugu jokoan, emakumeen mailan Zumaiak lortu du garaipena, eta gizonezkoak berehala izango ditugu epaileen agindutara lanari ekiteko moduan, eta esan beharrik ez dago estropadaremu berezi honetan, beti dela tentsioa, beti egonezina, gogoratu nola dugun sailkapen nagusian Kaikuk ikaragarrizko errenta du orain, hain zuzen Galiziako bigarren estropadan naiz eta bandera ez irabazi, gogoratu Tiran izan zela garaile bere etxean, orduan azken txandan, orezko txandan zailtasun handiak izan zituzten arraun elkarte guztiek eta Kaiku moldatu zen hobekien eta etekina atera zuen hortik. Kaiku 55, gero Oriok 57 Urdaibai, 56 Tiranek 51, hauek gaur orezko txandan izango dira, sailkapenaren erdian 5. San Pedro da, 6. Hondarribi, 7. Portu, 8. San Juan, hauek 2. txandan izango ditugu lanean, eta estreineko txanda honetan San Miguel Ligako azken lauak, Kastilleroko 24 puntu ditu, Pedreñak 15, Zumaiak 12 eta Kastreñak 8, eta esan berrik ez dago bekaldeko hauentzat ere nolako puntu garrantzitsua diren hemen jokoan estropada guztietan. Lehenengo kaletik Kastreña arituko da, 2. Zumaia, 3. Kastillero, 4. Pedreña eta Ibon lehen hasierako komentarioa gure zaleren batek entzun ez badu, argi dago, ontzi gorriek gaur kale sosketarekin ez dutela ez zorte handirik izan. Hori da, hemen, estadistikak eta begiratuta, 2. kalea da inor nahi ez duena, zerratik, ondori gutxien hor dagoelako, hor itxasgoran ere gehienez 3 metro egongo dira. Eta lehenbiziko kalearen inguruan esan, kanala hortxe dagoela, eta aruntzakoan korrontea kontra izango du, eta onuntzakoan lehenbiziko kale hortakoak korrontea alde aprobetxatzeko aukera izango du. Eta 3. eta 4. kalearen alde zer esan, ondo gehiago dagoela, eta ondo gehiago dagoenez,
arraun egitean erresagoa da, arrauna bigunago pasatzen da, ontzia gutxiago sartzen da erresago, eta horrek gauzak asko errazten ditu. Nik uste du lehenbiziko luzean sufrituko dutela, lehenbiziko bi kaletik doazen ontzi. Erne tentsio handiarekin, bandera txuria, epaimaitik, irtera, oraintxe, abiatu dira jaun Andreok, bizkor, segundurik galdu gabe, hortxe dira denak lanean, ea nola moldatzen diren, ezan beharrik ez dago nolako garrantzia duen gaurko lehia honek ontzi hauentzat, asteburuak aurrera doaz, buruka ikaragarria dago hauen artean, eta argi ikusten dugu, hasieratik behintzat, Kastreña sufritzen ari dela, eta Zumaiarrek behar bada jakinda nolako garrantzia duen gaurko hasiera honek, itxu-itxuekin diotela, ez da Ibon? Bai, zerbait, Zumaiak, badakigu Galizian, lehengo astean ez zuela mailarik eman, 6 itxura eman zuen, eta haientzat gaur bere biziko garrantzia izango luke, batez ere Castro hori, berriro ere, pixka bat puntutxoren bat sartzea, eta hortxe zuluan ustea, kueroren muntilak. Astillero eta Zumaia estropadaren buruan, Kastreña 2 segundura, Pedreña 3 segundura hasiera honetan, eta oparirik ez, hemen egurrean abiatu beharra dago hasieratik, haizea ere pitin bat igo da Ibon, 8 kilometroko abiadura hartu berri dute hor gure lankideek. Bai, eta horrik ikusten da iruditan ere pixka bat ura nola dagoen, ez zango aize olaturi dagoenik, baina pixka bat ura irakiten balego. Bai, nazten hasia ez da. Hori da. 51 palan, Zarauztarrak. Barkatu, Zumaiarrak. Jokin Gijarro gaur patroilanetan, hori da Xanti Zabaletaren erabakia. Entrenatzaileak aldatzen ditu bi patroiak asteburuero, eta hasieratik Astillero, estropadaren burua hartuta. Hementxe dira Astilleroko gizonak. Cruzes, Garru prestatzaile, Jimeno patroilanetan, eta Iker Jimeno oiuka informazio hori baratzen. Hor informazioa online izaten dute patroiek pinganilloak direla eta segituan izaten dira referentziak, batez ere onak direnean. Kastreña atzean Ibon, bai. Castro sufritzen. Bai, sufritzen, eta hau albiste oso ona Zumaiarentzat, Dagoeneko, pasaden astean 2 estropadetan aurre hartu zion Kastreñak Zumaiari, eta 3 minutu paseta Zumaiarrentzat ia treneru bete aurretik joatea, horrek asko auspotuko ditu Xanti Zabaletarenak. Horta Pedreña, Mantilla prestatzaile, Borja Gomez patroilanetan, etxean zaleen aurrean den eman nahian. Momentuz Astillerok hartu du abantaila, 3 segunduko abantaila. Astillerok ontzi bateko errenta lortu du jadanik, Pedreña 5era. Kastreña errekuperatu nahian. Eta aldez aurretik grabatutako elkarrizketatxo bat ere badugu, hain zuzen Alejandro Mantillarekin, etxekoen prestatzailearekin, ea labur bere hitzak jarraitzeko modurik badugun. Bueno, estaba muy concentrado y con muchas ganas de hacerlo bastante bien aquí. No te voy a engañar, ¿no? Estamos un poquitín atrás en lo que es la liga, hemos tenido muchas bajas y gente que ha vuelto al equipo después de mucho tiempo sin remar, desde el 2004, 2005, y bueno, pues estamos haciéndolo más o menos dentro de lo que pensábamos, ¿no? Ganar a 2 equipos, que era lo que nos interesaba. Bueno, pues para la primera tanda el poco agua que hay, ¿no? El viento parece ser que no ha salido, daban un poquitín de nordeste y al final no ha acabado de salir, y que podía ser una de las claves, ¿no? Que bajase para las 2 últimas tandas, pero sobre todo que la marea está subiendo, es a las 8:30 la plea, a las 7 remamos nosotros y hay menos agua, ¿no? Keskaturik Mantilla, eta tarteak badira, gaur Ibon, Astillero Zumaiari 5, Pedreña 6 segundoko atzerapenarekin, Kastreña 8, eta arraun elkarte hauentzat interesgarri izan daitekeen informazio bat baita ere, zer arraio gertatu den gaur Donostian KE Ligako estropadan, berriz ere itsasoko ama susperraldian, eta garaipena 12 puntu, Donostian bigarren lekitxarra, eta tarte polita, ia 10 segundo bien artean, Zierbena 3, 4. Ondarroa, gero Trintxerpe, 5., 6. Getaria, Donostiarra, Zarauz, ordenak. Baina Santurtziren hasiera oso dotorea ez, baina orain
Bai, bigarren suspertu direla. Hori da, bigarren estropa dute, jarraian irabazten, eta, bueno, pasaren astean kalea zela, etzela, badakigu betiko kontua, baina dagoeneko, bueno, bigarren bandera 7 egunean, hori ez da segurazki kalearena bakarrik izango, eta, bueno, hor kae bat liga ere oso interesgarri jartzen ari da, izuntzak, bueno, hor franka sartu baitu, eta gaur zierroenak 3. egin du, Oiu Iker Jimeno, txistu ere bai, hor da San Jose ontzia, garbi aurretik. Txistu asko Ziaboga. Poste 0 bat. Begira Castro, onda Castro. Pedreñak post 0-6, Zumaiak post 0-6, Pedreñak iztutu eta hor parean biak. Eta Kastreñak bost 0-6, irteeran orain Pedreña pixka bat aurretik, baina Pedreña eta Zumaiaren artean dago hor burruka, Kastreña atzerago 9-10 segunduko atzerapenarekin Bikuñaren gizonak. Eta pixka bat, Miguel, harrituta naukona da Pedreñaren, bueno, ez dakit, gaurko mailak, igandean eta ondo moldatu ziren, baina estropada gehienetan, eta dagoeneko 6. estropada, hortxe dabil, Zumaia eta Castroren artean. Nahiko keskaturik ordezkarien armailan Kalisto Presmanes jauna, Pedreñakoen presidentea, begiratu, pantalla, kronoak eta argi dago Astillero kontrolpean duela txanda hau. Astillerok erakutsi du orain arteko estropadetan Ibon ontzi hauen artean nolabait garantia gehien ematen duen Arraun Elkartea dela. Bai, zalantzari gabe, eta hori baino gehiago ere bai, nik uste dut Astillerok txanda hau ondrozo irabazi duenean, maila eman duela, bigarren txandan, dabiltzan treneroen maila eman duela, Astillero. Hor da la marinera, Castro, azken tokian Bikuñaren agindutara, aurrera Mari Bañez. Antonio de Diego dugu gurean, buenas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, Castreña dio otra imagen en Galicia, parece que ya va conociendo un poquito más a su rival directo, a Zumaya. No sé qué valoración habéis hecho y qué valoración estáis haciendo ahora que está a 3 segundos de Zumaya. Bueno, la valoración que hemos sacado de Galicia ha sido muy buena, en especial el sábado, y ahora estamos aquí a 3 segundos, esperemos que vayamos recortándole y poner a la Zumaya, porque es el enemigo que tenemos. En cuanto a la zona de regateo, no sé qué valoración haces en cuanto a la calle que os ha tocado. Bueno, nos han dicho que es una calle buena, pero ya estamos viendo que poco a poco se nos están escapando, ya veremos a ver al final si es buena o es mala. Bueno, pues ya veremos, suerte. Vale, gracias. Ea suspertzen den Kastreña, momentuz Astillero da hemen estropada kontrolpean duena, eta argi dago bigarren posturako Pedreña eta Zumaia gogorari direla. Zumaia bigarren kaletik, Pedreña laugarren kaletik, ea nola moldatzen diren Ibon. Bai, eta hor helikopteroko irudian ikusi dugu, Castro erabat estriborrera etorrira. Nik ez dakit propio egin duen Kuerok edo Ziaboga Zabal eman duelako, baina kontua da hemen, 0 kalearen aurka edo hor badagoela kanal moduko bat, eta korronteri gehiena hortxe dagoela. Ikusko dugu, jokaldia nola ateratzen zaion. Eta bestetik, bai, Pedreña eta Zumaia hortxe saltza. Bai, hori da, nola torren bazarrari, pega eginda Castro. Eta batez ere, orain, barra edo harrigurtzi mutur hortatik aurrera, izango du aukera, lehenbiziko kalekoak, korrontea bigarren eta laugarren luzean aprobetxatzen. Segundua gora doaz Astilleroren alde, Astillerok Pedreña eta Zumaiari 7, eta Zumaia eusten, Pedreñarekin lehian, eusten gogor, seguru asko piztuta jakinda Kastreña 13 segundura dela urruti, hori oso lagungarri izango da Zumaiarentzat. Bai, Zumaia gaurko ezean da, estropadan da, eta batez ere, itxura ematen, pasaden atzean eman etzuena. Ia lehenbiziko Ziabogatik ikusi genituen, bai Sanxenxon eta bai Moañan estropadatik kanpo, eta gaur begira, dotore ari dira, eta nik ez dakit ona edo txarra den, baina inork nahi etzuena, baina inork nahi etzuen kalea bigarren atzen, eta hortik ari dira, Zumaiarrak. Hor da, Sebe Ballesteros trainerua, Pedreñakoen ontzia, 7 segundutxo, Astilleroren errenta ona da. Eta hor espalda estriborrean ikusten dugun mutilea, Gabi Bedia, Miguel, normalean, hanketik, edo kontra hanketik nik uste dut, hanket
bitek tosta horietatik kanpo ditu dela inoiz ikusi. Eta gaur, begira, espaldan sartuta mutila. Castrotik intzun, sartu irtena. Hori da. Ez nahi bezain dotorea gainera. Bai. Eta gero, hemen da berriz ere. Hori da, eta herria. Utziaz, emaiazu lizentzia kontu bat egipatzeko, Miguel. Hori, arraunaren artean ez tapate ez dakit. Espaldara aldatzen duten mutilak argi, gure artean esaten da, hortik kanpoa joango ez eta laizter, esaten dugu gure artean. Eta hanketik espaldara joatea ez dakit, movimentu horiek, kezkagarriak arraunlaria dintzak. Handa Astillero lan erditan, jaun Andreok. 10-0-3, Astilleroren denbora. Baleko ziaboga Pedreña Zabal, begira. Jango dio Zumaiak tartea. Zumaia hobeto ia parean irtengo dira. Eta orantxe Bikuñaren gizonak Castrokoa. 10 eta 10 Pedreñari hartutako denbora. Zumaiarentzat 10 eta 13, Kastreñarentzat 10 eta 18, baina orain hirugarren luzearen hasieran Astillerok Pedreñari 7, Zumaiari 9, Kastreña 14-15, Bai, horretu errekuperatu, bigarren luzeko azkeneko zati horretan ez da errekuperatu, Kastreña eta nik uste dut gaur sufritza tokatuko zaiela Kueroren gaztea hori. Ijarroren oiuak azpikaldetik, hiru Kantabriar eta Euskal Ordezkari bat, lehen txanda honetan. Zumaia estropan da, Pedreñarekin, orain segundu bakarrera, 11 minutu jokatuta, eta aukera izan dezake gaur Zumaiak, Castrori pare bat puntu zartzen. Ea orain egin beharra daukatzen. Bai, eta Luis Mari Osarekin gara, Zumaiako presidentearekin. Bueno, Galizian asteburu kaskarra sinatuta, badirudi etxeko lanak eginda eta ikasita etorri zaretela. Bai. Beti Galizian ez da izerrakan guk, eta beti generala inazte estropa honi egiten. Beruare uste ekipo oso gaztia dakaula, eta beru asko akusetu gendula. Eta hemen guretan uste hobeto beltzalera, bai. Bai, Kastreña atzean utzi dozue eta Pedreñarekin lehian orain. Bai, guain ikuste pixkat 2 segundo irezi duela, eta eusteien hirugarrengo ziobogan, da pixkat motorra zartzeko moguan gehan, importanti izango zen. Baina bai, ikusi dugu Castro atzen dakaula, eta gure horrenengo pasu importantia, Bueno, zorte hon. Bale, eskerrik asko. Osa jaunaren hitzak egia esan Zumaiarentzat, gaur emakumeen mailan bandera irabaztea eta gaur atzetik Kastreña ustea, bada zerbait ez da usta txarra gaurko egunari begira. Ez da gutxi horik, emakumeak badakigu, bandera eraman dute etxera, eta gaur mutilak, naiz eta Pedreñari irabazi ez, oraindik estropan dira baino, beste itxura bat ematen ari, 39 palandoak, eta irudipena, hemendik, ez dakit nire irudipena da, inoiz baino luzeago ari direla arraunean, ez dakit bila eta hankekoak oso luze ikusi ditugu. Pedreña zertxo bai derrekuperatu da, 6-7 segundura, galdu duena batipat lehenengo luzean galdu du Pedreñak, eta orain Pedreña eta Zumaiaren artean bada tartea, 4 segunduko tartea hain zuten. Kastreña urrutiago oraindik 18-19, hirugarren luzean, lan asko egin beharra, nekatuta, ur gutxi estropada eremuan, dena pilatzen da. Bai, hauentzat hasi da gaurko kalbarioa Kastreñak, eta ia aukerari gabe, mutila bentzat, dagoeneko 8 segundu, ia 3 traineru atzeti doaz, txandan 3. doan Zumaiarekiko 3 traineru galduta, eta jakinik gaur ia seguru azkena izango direla, eta ez dakit nik alakoetan entrenatzaileek zerabaki hartzen dituzte, bihar ere estorpada baitago, eta zerrotean interesgarriago, gaur nolabait ere bukatu, edo gaur alperri jardun, 10-ekoa jotago, eta biharko estropadari begira, mutilari ikeragarrizko jipoia eman. Gainera batzuk estropada pilaketa aipatuta, Gipuzkoarrentzat, datorren asteazkenean Gipuzkoako txapelketa ere bai, eta indarrak ongi banatu beharra dago, batipat gero, banderen lehian arituko diren traineruentzat. Bai, eta nik uste dut, uztaila ere aurrera doa, eta rotazioak eta batez ere orain hasiko gara ikusten. Azte tartean ere, orain Bizkaiko eta Gipuzkoako txapelketak, Euskadikoak eta eta orain hasiko gara mutildantza ikusten. Uztailak 17 Donostian, datorren asteazkenean, Gipuzkoako txapelketa, 25ean Lekeition Bizkaikoa, 25ean baita ere Kantabriakoa. Gero, taninazio egunean, Lekeition Euskadiko txapelketa,
orain entrenatzaileek duten jende guztia erabiliko dute seguruenik, Ibon. Bai, hori esate bateak Gipuzkoarrek eskenean estropada badute, 5 segunetan, 3 estropada, 3 goi mailako estropada izango dituzte. Eta aurten gaina, beste urteetan ere bai, baina Gipuzkoako txapelketa oso dago zabalik, Gipuzkoako zenbait trainerurentzat bandera lortzeko aukera nabarmenena segurazko probintziala da, San Miguel Ligako estropada baino, eta zinez, badakigu, gogor prestatuko dituztela asteazkenetako txapelketa horiek. Eta aldi berean liga ezin dute, Astillero errenta ongi gobernatzen ari da. 100 metro pasatxo balizetara iristeko, Zumaiak ere uste dut ezinezko helburua izango duela jadanik Pedreña harrapatzea, Ibon. Hori da, orain txaritzaio tartea zabaltzen, 6 segundu orain, nik uste dut behin horten esan dugu askotan, baina 6 segunduko, 5 segunduko aldea zabaltzen duen treneri batek, oparian eta ez bada joan zaiola, ia estropada. Anda Astillero, azken ziaboga, egiten 15 eta 27. 3 bueltak Astillerorenak oso onak, Mikel, 3-ak, Konfiantza handia ematen du Jimeno txikia. Pedreña 7, 15 eta 31, barkatu 34, Zumaiak 15 eta 42, segundo asko galdu dituzte Zumaiarrek, orain luze honetan, Kastreñak 15 eta 50. Eustea da orain Zumaiaren helburua, postu hori mantentzea. Hori da. Zaila izango dute bigarren txandako treneruren baten denbora baino bea egitea, eta biharre estropada dute, hori da kontua, eustea. Eta pixkat denborak eta begiratuta, Pedreñak lehenbiziko luzean 5 segundu galdu ditu, eta gainerako 10 minutuetan, Astillerorekiko 2 segundu bakarrik galdu ditu. Zer esan nahi du, lehenbiziko luzean, ez direla ondo aritu Mantillarenak. Eta orain, ontzia badabilela. Laura Ramos dugu gurekin, Astilleroko ordezkariekin. Buenas tardes. Buenas. Bueno, está siendo clara dominadora de la regata. ¿Qué sensaciones tenéis? Sí, bueno, las sensaciones son buenas. Quizá la primera tanda se nos quede un poquito corta, pero jugamos con otros factores. Por ejemplo, no tenemos un platanito como otras traineras podrían tener, entonces hay más factores que juegan en contra. Eso te iba a decir, al final estáis en la clasificación, tenéis a Pedreña a puntos, pero también tenéis a San Juan un poquito alejado. No sé cuál es el objetivo, qué es lo que tiene que hacer Astillero para acercarse a esa segunda tanda, ¿no? Y bueno, pues fue hacerlo lo mejor que se pueda, día a día, sin muchas pretensiones, siendo humildes, pero con muchas ganas y a por todos los puntos que podamos conseguir. Vale, bueno, de momento Zorina, porque estáis haciendo muy buena regata y a ver cómo termina. Gracias. Astillero estropada dotorea egiten ari da bai. Eta ikaragarrizko estropada izan da gaur Galizian, txapela nahin zuzen Redondelan bertako bandera jokatu da, Galiziako ligako jardunaldi berri bat 3. Kabok irabazi du 20-0-5-0-8, Meira bigarren 20-0-5-45. Ibon Gaztañazpi. Bai, nik espero ez nuela. Hori estropada, Bai, Amegrobek edo txapelak irabaztea, Meirari, baino. Kabok aurrekoan ere irabazitun, liderra da orain. Bai. Gaurko datuak beraz, Kabo aurrena, Meira bigarren, txapela 3, 20-12, Urrutiago 4. Gero Mugardos, 5. Amegrobe eta zelkapen nagusian, 23 puntu ditu Kabok, Meirako 22, eta txapelak 16 baita ere Amegrobe, azken 3 edizioak Amegrobek irabazi ditu Galiziako ligan, hor ere burruka dago, burruka handia, eta Kaboko gorri temati horiek, hor direla berriro, Iaz txapela begira zer egin zuen, gogorrak. Txapelak zer egin zuen, kontxan sartu zen, Amegrobek 3 aldiz jarraian Galiziako liga irabazi. Eta begira orain, beste 2 traineru hauen gainetik jarri dira. Meira, denok espero genuen pixka bat, eta bestetik Kabodeko. Eta horako norabide hartu duten orain Ibon. Argi eta garbi, bigarren kaleko, hor badakigu ondorik ez dagoela, orain hor 3 metroko ondoa ez da egongo. Eta zer egin dute? Bigarren, 3. eta 4. kaleko traineruek, 3. kalera ondoaren bila. Eta lehenbiziko kaletik doanak 2 aukera dauzka. Edo erabat 0 kalera joan, eta hor kanala dauka, eta horko ondoa
aprobetxatzen saiatu, edo bestela estropada eremua gurutzatu, eta 3. kalera joan. Astillerok Pedreñari 6-6, egia ezan estropada lehen luzean erabaki da Urdinen alde. Lehen ziabogan Astillerok Pedreñari 4 sartu dizkio, bigarrengoan 6, gero 3. 7, orain berriro 6, argi dago orain parean direla. Zumaia 20ra, Kastreña 32ra, dena erabakita, baina interesgarria batipat gero datozen txandei begira ere orain patroiek hartutako norabide hori. Bai, eta pixka bat kezkatuta egongo dira segurazko, urrengo txandetan, lehenbiziko bi kaletatik joango diren, treneruak bigarrengoan San Juan eta San Pedro, eta 3. Kaiku lehenbizikotik, eta Orio bigarrengoan. Gaur Carrioren agindutara hortxe dira, bai, esan. Ez nioen Mikel gaur Sergio Carrion utzi duela kanpoan, baino blokeari lehen aurkezpenan eta ez dugu esan, baino blokeari eutxi egin. Goazen Astillerokoekin, Jimenorekin helmugaraino. 1, sigue, 2, 6, 4. Bai, 20 eta 26 behin-behineko denbora Astillerorentzat. Hor da Pedreña orain, estropada ona, erditik aurrera Pedreñak 20 eta 25 Pedreñaren denbora. Handa orain Zumaia, Gijarroren agindutara. 3. postua 20 eta 58 Zumaiarrentzat. Eta Bikuñak azkenean estropada eremua zeharkatu eta 3. balizaren bila hartu du norabidea. 21-0 Kastreñaren denbora azken tokian ziren gaurko lehiaren aurretik eta hortxe jarraituko dute biharkoari begira. Astilleroko 20-26, Pedreñak 20 eta 25, 8 segunduko diferentzia behin-behineko zerrendan. Zumaia 22, Kastreña 24, bagoaz orain iragarkietara. Astear da Jaun Andreok bigarren txanda, lehen kaletik San Juan, bigarrenetik San Pedro, 3. Hondarribia, 4. Portugalete, hortxe dira, 4 arraun elkartetako gizonak pronto epailen agindutara kokatuta. Egoki kokatuta ditugu bai denak, ontzia pitin bat xuxentzen San Juan darrak, bandera txuria, erne bandera txuria orain epaimaitik. Birendika. Bai. Eta badoaz. San Juan darrak atzerago. Posta pare bat, bai bintzat. Bai, korronta tira dieta. Tira eta hor abantzean ez dute jardun, eta begira, hor pare bat osta aztera. Baina hori nik uste dut, beraiena dela, Akatza edo, hor korrontaren aurka, aurreko 3 mutilek, trenerua tenkan mantendu behar dute, eta hori ez dute egin. Hondarribiak branka sartu du aurretik, San Pedro eta Portugalete segundo batera, San Juan 2 segundura. Hortira San Juan darrak Joseba Fernandezek prestatutako gizonak, patroilanetan Endika Perez, eta gaur Antxon Sistiaga presidentea, hankeko lanetan, Ababurren Beñate Izagirre eta Istriborren Antxon Sistiaga bera. Hori da, gaur aldaketa batzuk egin ditu, Joseba, Ibai Sistiaga aurreko ere falta du, Gorkan Lukas hartu du, Antxon Sistiaga kontranketik hankera pasan du, Murgion aterata, eta Maztozta Baborrean ere, Tamaio atera, eta Jose Eneko Leibar pasadu. Hondarribi buruan, Portu segundo batera San Pedro bira, San Juan Laura. Hor da Gabi Larrinagaren kuadrilla, patroilanetan Ugait Mendizabal, eta aurreko asteburuan gertatu bezala, Agirre Gomez Korta eta Arostegi hankekoak, Ibon Gaztañazpi, atxeden hartzen, ez da? Bai, eta ia estropada ez dakit, buruz hainaiz, danak ez, baina ia dena jokatu zituzten, eta nik uste dut Larrinaga Donostiarra aurrera begira ari dela, Alberto Etxartere asko kontu itzen nahi da. Dosifikatzen, hori da. Uste dut, ia estreneru bat bakarrik zuenia, eta aurten bi kuadrilarekin edo bi blokekin ari da jolazten. Hondarribia honek ere aldaketa batzuk bai, besteak beste Carrion ordezkoen tostan gaur eta Puertas Gaztea ere bai, Ibon? Bai, hori da, eta aipa dezagun Iker Amador lesionatu egin zaiola, Mikel Orbañan hauzi, eta Ander Zelaia, Babagorretik
Estriborrera pasa duela. Jon Larrañaga ere kanpoan da 3. tostan, eta Jon Lizarralde 5. tostan Estriborrean sartu du, Gorka Puertas kanpoan utzita. Hor da Portugalete momentu segundu pare bateko atzerapenarekin, San Pedro eta Portu parean, San Juan 6 segundura, Hondarribik kontrolpean du momentu ze txanda. Hor da Portugalete, Antzebon patroilanetan, hankekoak Ababorretik Aitor Peña, Istriborren Iñaki Oiagez eta Aitor Olaskoaga gaur falta da, Ibon? Hori da, Joseanekin eta hitz egiten, Ezkerrotarretan gazteena, ondo ezik eta sentitu hemen da, ez gaur, asteburu honetan estropadarik ez omen du jokatuko, eta nola konpondu du Aizkorrok hauzia, Pedro Laza Patiño, orain arte Baborrean ibili den mutila, Estriborrera pasatu. Eta gainerakoan, aipatu dezagun, Aizkorrok blokeari, eutsi egin dio. Hondarribia ondo atera da. Poliki, gouruntz egin nahian Hondarribiarrak. Urrutitxo daude zailkapenean 6. tokian 35 punturekin, baina San Pedroko 29, Tiranek 41, estropada polita doa, Portugaletere hor sartua da, 6 segundotan ditugu oraindik traineru guztiak, eta Gabi Larrinagak estropada aurretik esandakoak ekarriko ditugu orain pantailetara. Niregatik horrela mantentzen baldin badeu irregularizatzen hau ustaila bukaera arte, guantxe firmatuko nuke. Badakigu zera hau, Maria ere berandu xamar da, badakigu hemen ondaran asuntuakin ondo alde batetik bestean moitzen dela. Espero deu sorte txarrik ez eukitzea, eta horrekin konformatzen naiz. Hortxari dira eusten San Juan ere pixka bat errekuperatu nahian, hasieran galdu dituzte San Juan darrek. Nik uste segundu desiente. Ni iruditzen zait Mikel San Juan, irteratik erabaki duela Josebak, Baborrera jotzea tokia ondo ezaguten du. Oso ondo. Pedreñan aritu zenetik, eta korronteari pixka bat ies egiteko, erabaki du Baborrera joatea. Dena den, aipa dezagun, hori da, orain ziabogaren bila jateko Estriborrera, joango dela, baina San Juan, lehenbiziko luzeetan, aurten kosta egiten ari zaio, igandean, lehenbiziko luzean 6 segunduko atzerapena zuen, Urdei Beirekiko eta gero errekuperatu egintzen. Ikusiko du gaurkoan, atzetik aurrerako estropada egiteko gauza den. Eta Portugalete hortxe da, Bai. Hondarribiari hortzak erakusteko gogoarekin. Segundo bat. Han erretxar gaur, aurrekalari. Heldu dio. Hondarribirentzat 4:45 Astillerok lehen 5-0 markatu du. Portugaleterentzat 4:57. Nahiko lanekin lehen kale horretan San Juan darrak, Ibon. Hori da, nahiko lanekin, gaur badakigu, aurreko aldatu dute, ez dakit horregatik ote den, baina hor garbi, pare bat segundu, galdu dituzte San Juan darrak. San Pedrok 4:18, San Juanek 5-0 hain zuzen Astillerok lehen txandan markatutako denbora horretan, baina irteran orain San Juanek 8 segunduko atzerapena du, askotxo da hori. Hondarribi Portugalete, Hondarribi, txanda dago hor, San Pedro ere hurbil 3 segundura. Bai, hor txanda dago, eta bat 3. kaletik, eta bestea 4. kaletik, Elkarren gainean nik uste du gaur, ikuskizun, aparte duzko dugu. Orain korrontea alde izango dute, begira zer esan duen Endika Perezek, hau da gure luzea. Hauek badakite, orain korrontea alde izango dutela, batez ere lehenbiziko kaletik. Zergatikan, hor itxaz beran bajaman garbi ikusten da, hor kanal bat, ubide bat dagoela. Eta hori zaiatzen, aprobetxatu nahiko dute. Hondarribi, Portu, Hondarribi. Irura San Pedro, sortzida San Juan. San Pedro ere, seguru gerrarako dagoela, Hankekoak eta aldatuta bai, baino badakite alako estropadak egiten, orain txogik eta emezortzi palan. San Pedro. Jamaz makurtuta Ugaitz Mendizabal. Zutik ordea, beste bi patroiak Amun Arriz eta Mantzebon. Eta Miguel, patroien inguruan, esan ez dugu aitatu horten, baino zein flako eta zein bihar dauden patroi guztiak. Lehorrean ikusi eta urtetik urtera, uste dut, askotan begiratu eta zaldi karreretako jokeiak dirudit. Garai batean patroiak eta ikusten ziren, bere
tripatxoarekin eta asko eta asko 70 kilotatik gora, eta benetan ikusten dira mutilabek zimeldut. Asko aldatu dira gauzak. Denak zimel egin da patroia. Portugaletek orain branka sartu da aurretik, Hondarribi segundu batera, San Pedro 3, San Juan 9. ¡Acaba, chavales! ¡Apa, Pedrito! ¡Saca! ¡Sácale! Jokatu eta dira, momentu atzetik goaz, baina badago denbora aurrera egiteko. Pasaden igandean atzetik aurrerako estropada egin gerun, eta ere gauza berdina batzen den. Kaleari dagokionez, ezakizalako balorazioa egiten duzuen, lehenengo gale horretatik igual orain bueltakoan, aprobetxatuko durea buelta hori. Ba, ikustagun, printzipioz pozik egun den tokatu zegoen kalearekin, baina, lehenengo luze ikusi dugu, ez ez du gauzak nahiko genuken bezala atera, baina tira ikustagun orain aurrera egiterik badegun. Hale, sorte hon. Eskerrik asko. Baina Mendizabalen azalpenak, San Juan Darren ordezkariaren azalpenak. Eta bien bitartean Portugalet eta Hondarribiren arteko lehia ikaragarria. San Pedro eusten 3, San Juanek nahi bai, baina ezin du errekuperatu Ibon. Bai, eta bera gora Mendizabal ordezkariak esan digu, kalearekin konforme zeudela, baina momentu zintzat, denbora asko galduta eta begira nondi datorren San Juan. Era bat 0 kaletik, Bazterrari pega eginda, eta Josebak seguru hor nahiko duela ondo asko eta korronte asko. Eta lehen aurkezpenean esan duguna, gaur, mutildantza handia egin duela Josebak. Txanden arteko konparaketa eginda, Astillero eta San Juan antzeko denbora markatzen ari dira, baina argi dago bigarren mailakoak, sailkapenean ere koska bat gorago daude, eta gaurko estropadan ere hori garbiari gara ikuste. Eta estropada Portugalete egiten ari da, Portu eta Hondarribia bizkor indartsu abiatu da, baina Portu eusten eta nola gainera. Bai, 37 palada hartu dizkiogu oraintxe Porturi, eta begira 6-kote horra aurrean, Urko Redondo, Juan Zunzunegi horrean, eta Jur Girur eta horrean. Hori gogortuko dute bai, atakean eta ondo aurrean. Eta orain, balizakain gainean dute, eta nik uste dut itxarongo dutela beste 10 bat pala, balizari eraso egiteko. Hauek planteatuko dute ziagoga, denbora ateratzeko aukera bezala. Pare-parean beraz, Portugalete eta Hondarribi, ontzi bat atzerago San Pedro tarra. Ura gora da, eta tira egingo ditu eta. Hondarribi Portu, itxiago behar bada Portu. Portu itxiago bai. Ea orain, berriro abiadura hartzerakoak. San Pedro ere ez da urruti, Ez. 3 segundutan San Pedro, Horrek esan nahi du. Errekuperatu egin dira. Bai, estropadan dela. Horrek esan nahi du estropadan dela. Eta San Juan 10-3 Astilleroren denbora markatzen. Eta orain argi ibili beharko dugu, ea estropada noiz puskatzen den. Badakigu, estropada une batean puskatu egiten direla, minutu batean, minutu terdian, eta gero akaso 17 minutuan, ez diola treneru batek besteari alderik ateratzen. Eta momentu hau, hirugarren luzearen hasiera, hau izaten da, momentu erabakior horietako bat. Horda, zelkapena, lan erditan, ikusi, Astillero, 10-3, San Juan 10-3, baina erne, Portugaleterekin. Aurrena guaztik esaten du, Hondarribiko patroiak amunarrizek, baina parean dira, eta Portugaletek branka pitima zartuta, GPS-ak markatzen diguna hori da, Portu Hondarribi, burruka ederrean, segundu batean dira. Eta ikusten dudana da, Mikel, Portugalete era bat joan dela 5. kalera, eta begira hor, ontzitxo bat, nola ari zaion aurrean, era bat joan da estriborrera 5. kalera, eta hor, ontzi bat mugitu arazi du. Lehenbiziko luzean ez, lehenbiziko luzean Portugalete ez da estriborrera joan. San Pedro ere hurbil da, 3 segundura, San Juan ordea 13. Ez da ez gaurkoa San Juan Darren eguna. Nik uste dut, begira, San Pedro, bigarren kaleko korronte horri. Horrezan du, gorrazpian ubide bat, kanal bat dagoela. Bajaman garbi ikusi daitekeena. Zer egin du, Larrinagarenak estriborrerakoan, korronteari iez egiteko.
Portugalete estropadaren buruan. Segundutxo bat Hondarribiri, San Pedro 3. Gu Hondarribiako Frantziz González Txabarrirekin gaude, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, sortea aipatu duzue hainbatetan, baina Galiziakoa esen sortea izan, lan onaren emaitza baizik, eta gaur ere horren bide horretan zauzie. Bueno, hortxe gaude ez, ikusten dugu txandaren lehian gaudela, hiruntzi oso distantzia laburretan, eta bueno, ikusten dugu gure lana ondo egiten ari garela, eta hori gertatzen denean normalean burrukan egoten gara. Bai, betiko Hondarribia hasi gara ikusten, sailkapenean bere 2 postu gora egin dozuez, imaginatzen dute taldea berabe animauta egongo dela. Bai, horixe da, ez, ja, behar genuen, horrelako emaitza on batez ere burua lan asko egiten duelako, badakigu, aukera badugula azkar ibiltzeko, baina gauzak oso ondo egin behar direla, zen besteak ere ez direlo goten. Bale, zorte hon. Bale, eskerrik asko. Hondarribiaren hitzak, txanda honetan Hondarribia 2. da Porturen atzetik, San Pedro 3. 3 segundura, San Juan 14. Ikus-entzuleok barkamen askatu behar dizuegu, arazo teknikoak tarteko ezin izan duzuelako jarraitu 2. txanda honen erdia. Satelite kontuak, satelite gora berak izan dira, gu hemen ari ginen zintzo eta fildenak lanean, baina arazo horiek gainditu eta horrela jarraitzen dugun estropada amaitu arte. Portugalete da, txanda honetan 2. txandan aurretik dugun Arraun Elkartea. Hondarribia 2 segundura, oso polita bien arteko leia, San Pedro ere hor da burrukan, San Juan darrek lehen kale horretatik ez dute asmatu eta atzean geratu dira, baina beste 3 ontziak ikaragarrizko estropada egiten ari dira Ibon Gaztañazko. Harrigarria doa estropada, eta iruditzen zait Portugalete puskatzen ez dakit, baina oraintxe ari dela alde egiten, eta inoiz baino erritmo biziagoan ikusi dut, Aizperroren taldea 38 pala ere hartu dizkiot, eta ikeragarria doa txanda. San Pedro esan bezala estriborrera joan da lehen pixka bat, eta orain, balizaren bila joateko, metro gehiago egingo ditu. Portugaletek ontzi bateko errenta du orain, Hondarribi eta San Pedro parean. Ezan daiteke ez dela hau txanda honetako momenturik onena Ama Guadalupekoa trainerukoentzat. Hasieratik branka aurretik sartu du Hondarribiak, lehen Ziabogan denborarik onena markatu du, 4:55, errentatxoa Porturi segundu bat, San Pedro 3, San Juan 2. Lan erditan ere Hondarribi aurretik 9:53, Portugalete hurbildu eginda segundu batera. San Pedrok 9:56, behar bada Hondarribiarrek 2. Ziaboga hortan segunduren bat galdu dute, eta orain hortxe dira 3, baina nolabait ezan daiteke Portugaletek buru hartu duela, San Pedro atzetik aurrera, eta Hondarribia behar bada indar pixka bat galtzeko zorian edo, Ibon. Hori da, palitek, Portugaletek argi eta garbi jo egin du, eta bestea 3. luze bikaina egin duena San Pedro, estriborrera joan da. Hor da Portu. Amabost, Xamar, zazpi. Azpilerok 15 eta 27 markatu du lehen. San Pedro eta Hondarribi, segundu erdi batean biak. San Pedro, Hondarribi behar bada, branka pixka bat aurretik parean biak. Portuko orain joko du, Anda San Juan. San Juanek 15 eta 24, Aztilerok lehen txandako garaiak baino 3 segundu bizkorrago. Horren azpitik behintzat San Juan, eta Portugalete tartea zabaltzen, Ibon. 5 segundu. 5 segundu, irurekin zartu dira. Justen duzu FPSA dantzak. Hor pixka bat ezagututa, estropada nola joan den, eta hor barruko jendea, horiek Ziaboga eman dutenean eta ikusi dituztenean San Pedro eta Hondarribia gurutzatuta, azkeneko txampa bainitzan, horiek jodute, seguru. Eta lehen ikusi dute, lehenbiziko txandaren bukaeran 3 ontziak 4. kalera joan direla, 4. kaletik dira, eta orain aldeko jarri zaio erabat txanda Portugaleteri. 2. posturako da burruka San Pedro eta Hondarribiren artean. San Juan 20 segunduko atzerapenarekin eta seguruenik San Juan darrak barne lineatik Astilleroren erreferentzia zaintzen denbora guztia. Bai, noski, eta San Juanek Astillerori irabaziko balio, ondo, San Juan darrentzat, eta orain ikusteko gogoa daukatena da, Miguel, ia San Pedro zer egiten duen. 2. kaletik joan den Zumaiak, 4. gora jodu, eta hauek nik uste dut momentuz, 2. kale horri eusten ari direla, Portugalete nagusi da.
Oraindik asko falta da, 900 metro, baina Portugaleteren estropada oso sendoa da gaurko egunez. Hondarribi post, 6 segundura, San Pedro eta Hondarribiren artean borruka, bigarren postuari begira. Carlos Gandoi dugu, Portugaleteko ordezkaria, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, está claro que el cuarto puesto de Moaña da muchos ánimos al equipo y que está dando la cara, más que dar la cara, que están haciendo una estropada muy buena. Sí, teníamos confianza en que alguna vez nos tenía que salir una buena calle y una buena regata, como se está demostrando en este momento, sí. Bueno, y al equipo, a los remeros, ¿qué tal les veis? Pues yo les veo bien, les veo con muchas ganas, con mucha confianza y bueno, y hoy les vamos a meter más presión, porque bueno, están haciendo una regata muy buena. Siempre se dice que Portugalete es un equipo que va de menos a más y cada vez que pasa una regata nos damos cuenta de que es así. No, este año van a cambiar las cosas, este año vamos a ir de menos y es escaso a bastante más, seguramente. Tenemos confianza en ello, vamos. No sé cómo saldrá después, pero se está demostrando hoy que tenemos muchísimas ganas. Vale, sorteon y zoriona. Venga, eskerrik asko. Gandoi jaunaren azalpenak, Portugalete egurrean, denak ari dira egurrean, Hondarribi errekuperatu da, Franka sartu du San Pedroren aurretik, San Juan 20 dira, hemen moldatu beharra dago estropadaren mura, begira, egokitutako kaleak ere bere eragina du Ibon. Bai. Eta begira, bai. Zer egin duen Gabi Larrinagak, nolako agindua, zertan ari den baita ere San Juan. Badakiten ondagoen hor korronte hau bidea, eta bueno, horri alik eta etekin handien ateratzea. Eta pixka bat harritutan egoen, Mikel, 18. minuturako Portugalete 29 palantzetorren. Ez da ohikoa, Portugalete, Aizkarroren taldea, badakigu, arraunean nola egiten duen, hain sarri jotzen ikusten. Eta huera pasaz, ikusten zen modua. Goazen metro batzuk egingo ditugu jarrilera ontzi barruan. Txanda portuk irabaziko du, Hondarribi bigarren izango da, Hondarribi postera, San Pedro 8, San Juan 23, San Juan orain astillero baino, 4 segundu bizkorrago dator. Eta antxe dira Portugaleteko horiak. Bigarren txanda hemen Kantabriako uretan haientzat da, Marina de Cudello bandera da jokoan. Eta Portugaletek oraintxe irabazi du bigarren txanda, 20-0. Bigarren Hondarribi, ontzi bateko errenta Hondarribi San Pedrori. Hondarribik 20-05, San Pedroko 20-08, hemen dator San Juan, Astilleroko 20 eta 26ko kronoa markatu du. Eta hortik beraz hartuko da San Juan. Bai oraintxe, San Juan darren denbora 20 eta 24. Portugaletek markatu du beraz erreferentzia bigarren txanda honetan. 20-0, Ibon Gaztañazpi, txanda ederra ikusi du. Txanda aparta ikusi du, Miguel, gogoan dut 13. minutuan, nola oraindik Portugalete, Hondarribia eta San Pedro, 3 segundutan markatu ziren. Eta hor Ziaboga aurretik minutua lehenago eta ondorengo minutuan, buskatu du Portugaletek. Hor jodu, eta hor tartea iriki, eta esan dezagun 20 minututatik, 18 ia alkarren parean joan direla. Eta orduan buskatu duela estropada Portugaletek. Irudirik honentsuenak hementxe ari zarete ikusten, eta Portuk markatu du referentzia 20-0, Hondarribiaren aurretik eta sailkapenean Portugaletek puntu hori jan egin dio Hondarribiri, behin-behinekoa da, datua jakina ikusi egin behar da nola bukatzen den lehia, eta gogoratu orain ohorezko txandan, Kaiku izango dugula lehen kaletik, bigarrenetik Orillo, hirugarrenetik Tiran, laugarrenetik Urdaibai, jarraian Merkata Laholkuen txanda, hor duzu behin-behineko sailkapena eta atzekaldean Santanderko Kirol Portua.
Arratsaldeon berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, ohorezko txanda hastear da, lehen kaletik Kaiku liderra, bigarrenetik Orillo, hirugarrenetik Tiran, laugarrenetik Urdaibai. Erne hor gora bera txikiren bat izan da eta aurkezpen garai hortan, lehen kaletik Kaiku, Orillo bigarrenetik, Tiran hirugarrenetik, azken banderaren garailea, laugarrenetik Urdaibai. Ontziak epailen agindutara kokatzen ari dira. Erreferentzia, bigarren txandako garaileak markatu du Portugaletek, 20-0-0-26. Hori hobetu beharra dago hemen bandera irabazteko. Marina de Cudello banderaren 8. edizioa da. Dinasol saria, gogoratu San Miguel Ligaren 6. jardunaldia dugula jokoan. Eta epaileak erne irtera emateko, ontziak kokatuta ikusten ditugu. Bandera txuria gora. Eta uretako epailearen esku irtera. Bai, abiatu dira jaun Andreok. Orofino jaunak astindu du bandera. Eta hasi da ohorezko txanda. Ea, nola moldatzen diren lehen kale horretatik liderrak Kaikutarrak. Orillo bigarrenetik hortxe gurrean baita ere, biak branka sartuta. Urdaibai ere bai. Tiran segundutxo bateko atzerapenarekin. 20. segundua bete da. Irtera balekoa da. Aizeak ez du indarra hundirik, 5 kilometroko abiadura besterik ez. Orio Urdaibai, Orio. Hemen Kaiku, kortak prestatutako kuadrilan gaur Garma patroilanetan eta aldaketa batzuk bai. 3 aldaketa nolabait bere eliteko aldaketa egin du nolabait Jose Luis Kortak. Orainikan aukeraren zain badira beste gizon batzuk, baina Jose Luisek altxorra badu zelkapena, baina oraindik tarte handiagoa nahi du, hori babestu nahi du. Hori da, 16 mutil egin nahi da. Eta, gaur sartu ditu Xaxa Hermo, Leandro Salbaño eta David Camacho. Ohikoan sartzen dituen 3 ordezkoak eta atera ditu Oscar Gomez, aurrekalaria, Fede Steindal eta Gentza Zubiri. Eta patroia, azte urrero txandaka. Orillo estropadaren buruan orain. Oriok segundu pare bat Urdaibai eta Kaikuri, Tiran 3 segundura. Eta esan di irakoitzek, aurrena doazela. Irakoitz Etxeberria, prestatzaile Igor Makazaga, mutilak animatuz, Irakoitz. Gutxi gora bera, Orio ohiko taldearekin, Aritz Etxebeste sartu du. Arkaiz Goni aterata, eta gero, badakigu, kontrankean horrez triborrean, Unai Etxeberria eta Josu Indo ari dira. Hemen Tirangoen aurkezpena aipagarria gaur, Aitor Kantzela dela patroilanetan, eta aldaketak egitea erabaki duela Dani Perezek, beti aldatzen ditu, eta orain konfiantza handiagoarekin, aurreko asteburuko bigarren bandera irabazita gero. Hori da, ez dugu esango urtea salbatu denik eta gutxia hori gero, oraindik asko falta delako, baina honek iaz ere aldaketa asko egiten dituen, 6 eta 7 mutilaldatzen ikusi dugu, eta gaurkoan ere egin ditu, baino asko txogalduta, Mikel, 5 segunduta goeneko, hori horekiko. Orillo estropadaren buruan, segundu batera Urdaibai, hortxe dira Salsamendiren mutilak. Gorka Aranberri patroilanetan, eta kanpoan gaur Banjoren Beke eta Miguel Ángel Ruiz, Ibon. Hori da, pixka bat titularrenak edo estropadak gehiago jokatzen ari direnetan, Miguel Ángel Ruiz eta eneko Banoren Beke atera ditu, eta ipagarria, Nando Rua, baborrankean ikusi dugula, Urdaibain eta Astileron, hainbeste garaipen lortutako mutila, bere postura etorri dela, aurreneko aldiz, liga honetan Salsamendi ere barruan da, 3. tostan, eta baita Jon Unanu ere barruan. Orio Urdaibai, Orio estropadaren buruan, Kaiku 2 segundura, Tiran 5 eta Jon Salsamendiren hitzak orain estropada aurretik grabatutako hitzak. Bueno, hausnarketa azkar xamarra egiten saiatu ginen, ze matematika oso txarrakin voltatu ginen itxea, puntu idagokilon ez da bar, onartu behar da, oso asteburu txarra izan dela, baina komentzituta voltatu ginen, edo analizien da gero komentzituta gaude, Galizien lortutako postuak esaten dutena baino errendimentu hobia ematen nahi gehala eta horren esperantzakin gatozti asteburu honetan. Bai, eremudanak izateak horra, baina hemen bereziki, ur gehiagizko tokia ez da izaten. Nahiko ohituta gaude ja olako kondizio eta etortzia baita ere, eta ja bildurra eo kezka jaz daukala olako tokitan. Bakigu suerte pitxin bat euki behar izaten dela,
baina aldez aurretik ezin dezu pentsatzen egon sorte txarra edo onak ikusinik, baizik eta satoz estropada on bat diteko ilusioakin, da gu alaxe gatoz bintzat. Estropada ona egiten ari dira bai, Orio Urdaibai, Kaiku bera ere, 2 segunduko atzerapenarekin, tiran 6 segundura, eta hor dira, gustura Urdaibai, Orio ere, ari da, ze tankera hartzen diozu txandari, Ibon? Ni tankera hartzen diot Kaiku sufritzen ari dela, eta pixka bat ikusi eta aurreko bitxandak, laugarren kaletik, Pedreña eta Portugalete, batez ere, etorri egin direla ondo. Bai, eta Urdaibaik, Aruzkoan ondo aguantatzen nahi da, eta iruditzen zait lehenbiziko eta bigarren kaleak, arazorik gehienak etortzeak ondutela. Baina, oraindik ordula orden, luzea falta da hemen, aurretik. Hau hasi besterik ez da egin. Handa hori jo, Urdaibai ere bai. Hortxe biak. Orantxe Kaiku. 4:41 Orioren denbora. Urdaibaik 4:43, Kaiku 4:43 baita ere. Tiranek 4:48, horrek esan nahi du, Hondarribi, Portugalete eta San Pedro ere, Tiranen denbora hori hobetzeko moduan izan direla. Ea orain, bigarren luzearen hasiera honetan, Urdaibai eta Orio, Kaiku ere segundu batera, Ibon? Iruditu zait, 3 traineru horietan, ziagogarik azkarrena Kaikuk egin duela, Orio eta Urdaibai pixka bat, gauz askorik ez, baina pixka bat xabaldu egin direla. Tiranen erritmoa, 39 Ibon. Bizi, pasaden igandean ere bizi ikusi genituen, baina gaur begira horrein, balantzatxoa nola egin duten, oso esan goratxoa. Utzia balantzak abezela ikusten da. Urdaibai, Orio Urdaibai. Bermeotarrek badute aukera gaur. Ibon. Nei ala iruditzen zait. Onun pixka bat ikusi eta lehen ere aurkezpenean esan dugu, nik estropaderemu hau ez dut ulertzen. Ez dakit inork ulertzen duen, eta iruditzen zait, zorgindu puntu bat ere baduela. Baina, denboretan aurreko txandetan Portugalete eta Pedreñak onuntzakoan aprobetxatu dute kalea batez ere. Behar badak gauzatxo bat alda daiteke. Itxaskora 8 eta 37 minututan, eta... Hori da, indarra galtzen hariko dela. Hori da, goi-goian behar bada, ez? Eta agian korrontearen eragina ezberdina izango da txanda honetan aurrekoarekin konparatuta. Segurazki gutxiago. Bosteterritan hemen korronteak ikeragarri tiratzen zuen. Batez ere, lehenbiziko bi kaletat. Urdaibai, Orio Urdaibai! Eta Kaiku ere estropan, ez dute estropadatik atera. 2 segundura, ez da urruti. Tiran 8, konparaketak eginda Tiran orain 6. tokian litzateke, Portugalete eta Hondarribi izango genituzke, 4. eta 5. Aurrera Amanei Ibañez. Bai, Pedro Maria Bando dugu, Kaikuko ordezkaria, Arratsaldeon. Bai, Arratsaldeon. Bueno, zelan ikusten duzu momentuz estropada lehia egon badago, zauziez, 2 segundu eskasera. Bai, hasi geratik Orio oso fuerte atara da lehengo luzean, eta hortxe gabiz oin bueltan bairudizio zer batzen ari garela, baina hor mantentzen gara oin berriro 2 segundotan, leko momentu batzuetan hor segundo batean, oin 3 berriro, uste nahiko zaila da momentuan. Kaleari dagokionez ez dakit bilur apur bat deko zuen, aurreko txandatan ikusi dugu kale horretik joan direzenak kaskarren ibili direzela, ez dakit horrek bilur emoten duzuen, ala ez? Bai, bariduri hemen Maria bajatzen dagoela nahiko, nahiko ondo atatea ziela emetik, batez ere, ikusi dugu beste txanda San Pedro barruan zaskoan eta gero bueltan alderantzi, ezta? Baina guk ez dakit momentuz, ez da txagerotak atatzen ari gai uste, eta ez dakit nahiko zaila ikusten dugu estropada guztien. Aldea zaikapen nagusen 8 puntukoa duzu, aldea handia da, baina ezin da arreta galdu, ez da? Ez, puntu mantendu behar dugu, gaur agian, ez dakiko ez egingo duen, ez da? Baina hor 8, bai, atzorra iso politia da, baina egia da ligarako gaur edo bihar mantendu behar 8 puntuak gaur ez bada, bihar zehatu gara errekuperatzen. Bale, sorte hon. Bale, eskerrik. Estropada polita ikusten ari garen Ibon Gaztañazpi, ikusentzuleo, Urdaibai Orio Urdaibai, Kaiku 5 segundura, sufritzen orain, Tiran bederatzira. Orain, eta... Urdinak eta Horiak ari dira egurrean, Ibon. Bai, aurreko biluzetan ere ikusi dugu, bai, San Juan eta Kastreñak hor arazoak izan dituzela, eta Kaiku argi dagoeneko 6 segundu galduta, hori distantzia handia da eta, Kaiku 37 paladan,
Orio 34 pala terdian, gaur ere Orio paladetan eta urte osoan bezala barruen, bai, eta begira Urdaibai, Urdaibai gaur aukera izan dezake. Urdaibai, Orio bira, gogoratu Kaikuk bi garaipen dituela orain artean, Tiranek beste bi, Urdaibai bat, eta goikoien artean Orio da ligan bandera irabazi gabe duguna. Erregulartasun handiarekin bai, gora bera noski izan zuten azken estropadan, Kaiku izan ezik azken estropadan horrezko txandan guztie sufritu zutelako, baina oso erregular horiak. Orain, Urdaibaiari da jo eta jo, tartea zabaldu nahian, ia 11 bateko errentarekin ekingo dio bigarren Ziabogari. Eta esaten dugunean hemen ondorik ez dagoela, hemen antzematen da. Batez ere, irteerako june honetan, balitza baino minutu terdi, lehenago eta orain urrengo minutu terdian. Urdaibai, 9:46, Oriok 9:48, handa orain Kaiku, 9:54, Hondarribik baino segundu bat gehiago, Tiranek 9:56, Kaikuren atzetik Portugaletek, gero Tiran 6garren, behin-behineko sailkapenean, maniobra ostean irteeran, 2 segundu Urdaibaik hori, Kaiku urruti, 8 Tiran 11, ikaragarri sufritu du Kaikuk bigarren luze horretan. Hori da, nirik errespeto guztiarekin esan da, iruditzen zait, gaur Kaiku atera dutela estorpadatik, Eta Urdaibaik bigarren... Orain badaki momentua hauxe dela, egurra emateko, Hori da, eta gero azkeneko luzea, aldeko izango duela. Orain heldu behar dio eta seguru orain ari direla joatzen. 3 segundu, dagoeneko treneru bat hori. Lan erditako sailkapena hortxe duzue, Hondarribi horrezko txandakoekin hor kokatuta, baina badakizue gero bukaeran zer gertatu den. Portugaletek irabazi duela bigarren txanda, beraz, Erne denbora dantza horrekin, hain zuzen, une honetan, behin-behineko sailkapenean, Urdaibai, 3 segundura Orio, gero Portu 8, Hondarribi Kaikuren denbora markatzen. Zer esan nahi du honek? Horrek esan nahi du Urdaibairentzat gaur bandera irabazteko aukera badu, eta hortaz aparte Kaikuri 2 puntu errekuperatzeko modua ere bai. Ibon. Bai, eta Urdaibaik lehenbiziko bandera irabazi zuela, gaur 6garren jardunaldia dugu, gora berak izan ditu, eta oso garrantzitsua litzateke Urdaibarentzat, Eta nabarmendu nahi nuke, Mikel, dagoeneko minutu terdi, luze hau hasi dela, eta ontziak orain nolabait libratu egingo dira. Aipatu dugu Hondar gainean ari direla, 3-4 metroko ondoaren gainean, eta orain pixka bat libratu egingo dira. 11 bateko errentarekin Urdaibai, hori 3 segundura. Kaiku 11, Tiran 13, atzetik beste estropada badago, baina aurretik burruka polita Urdaibai eta Orioren artean. Bai, eta gu Iñaki Arostegirekin gaude, Orioko ordezkariarekin, estropadan sartuta zauzie, Galiziakoa astuta eta lanera berriro. Bai, oso ondo, hortxe gaude, Urdaibaien atzetik 2 segunduta, hementxe, aldi beren gozatzen eta sufritzen. Garrantzitsua izango litzateke Oriorentzat denboraiko lehen bandera irabaztea. Nola ez, bandera hemen garesti daude eta bandera bat lortzea izango litzake izugarria, baina horri biltziakin oso guztua gaude, hortxe burrukan eta zate izutena, disfrutatzen eta sufritzen. Gainera bigarren kale horretik, inork ez zuen bigarren kale hori nahi eta Oriok lanak ondo egin ditu. Bai, emateu 3tikan eta 4tikan gehiago ideala gozatzen, bile hasieraten inorketzu nahi, guri tokatu zaigu, baina oso ondo egia kale hortatik. Zorte hon. Venga, eskerrik asko. Irakoitz, Osposik, hori da juna dio berak, Urdaibai Orio, 2 segundutan daude biak, Kaiku asko sufritzen 12 segundura, Tiran 14, Erne, behin-behineko sailkapenean orain, 3garren Portu 10, Hondarribi 12, gero San Pedro 13, Kaiku 13, Tiran 14, Kaikurentzat hemen puntu sorta handia dago, 2 segunduko koskan, Erne, Kaikutarrak izan daitezke gaur, 3garren, 4garren edo 7garren. Hori da. Eta aurretik Oriok segundo bat edo Laura ere ibili da, bita jarri dela, eta orain maniobra izango du seguru. Nolabait ere, hor, sakonera handiko urean nolabait esateko, hor saiatu Urdaibairi eusten, eta iruditzen gero buelta eman, eta seguru asko lehen bailen joango dela Irakoitz, 4garren kalera.
Urdaibai, 2 segunduko errenta hori babeste. Atzetik beste estropada gogor bat Kaiku eta Tiranen artean. Seguru Kaikutarren mesua bidali dutela ontzi barrura. Ez utzi, segi, lidertzaz dago jokoan. Lidertza haientzat izango da gaurko estropadaren ostean, baina altxorra bai. Hori da. Ez da gauza berbera liderra izan 7-8 puntuko errentarekin, edo eta 2-3 puntuko abantailarekin. Mutil horientzat orain Bizkaitarran doazen estropadarentzat okerrena da pentsatzea, bigarren luzean zer gertatu zaien. Orain dagoeneko hau daude, flakia jota ia. Ezinik eta jakinik buelta eman eta gero berriroren lehenbiziko kale hortatik itzuli beharko dutela, hori izaten da etxigarria. Orio, segundo bat 2. Kaiku 13, Tirana 15. Konparaketa eginda, argi dago bandera hemen Urdaibai eta Orioren artean dagoela. Portugalete gero 9 segundurat. Datuak hor daude. Anda Ziaboga. Oiu Zulaikari, Gorka Aranberri. Vuelta. Azkarrago zuzendu du ontzia Urdaibai, baina tartea txikia da. 14 eta 48 Urdaibai, Oriok 15-0-0. Diferentzia hor dago. Irteeran orain 3 segundu markatzen dizkigu GPS-ak Bermeotarren alde. Nik uste dut Ziabogan segundu txoren bat jandiola Urdaibai. Tiran eta Kaiku parean. Kaiku kor maniobra garaian 15-14, Tiranek 15-13. Eta biak Portu San Pedro Taldarribiren atzetik, Hirugarren Ziabogako sailkapenean Kaiku 7. postuan. Gauza asko jokoan oraindik hemen, Mikel. Urdaibai orain bandera eskura du, 3 segundu asko dira, luze batean. Treneru bat. Hori da, eta gainera bandera eta Kaikuri egian dozen erdi bat puntu jateko posibilitatea bai. Eta baita Oriok ere, Orio Kaikuri honek ligari ikeragarriko bizitza Oriok gaurko honek. Bai, hori garbi dago. Kaiku orain txanda honetako azkena da, jaun Andreo. Liderra ohorezko txandako azkena une honetan. Eta argi orain banderarako lehia, Orio 2 segundura jarri da, aukeran kalea eta aukeratuta, laugarrena nahiko genduke, orain gehienok ikusita bigarren eta aurreneko txandan zer gertatu den, eta ia, orain Oriok zer erabakitzen du. Bai, baina argi dagoena da, duten abantaila ikusita, Oriotarrek bigarren kale horretatik badutela posibilitatea mugitzeko, norabidea aldatzeko, Bermeotarren bila joateko nahi izan eskero. Urdaibai eusten, hori 2 segundu, aurrera manei baina. Bai, Josu Zabal ondo dugu, Urdaibaiko presidentea Urduri, ez da? Oso Urduri, ganeraz bandera etxipakarri, hemen egusten dut, gaur Kaikuri neko puntua lotzagula jan, eta orduen morala apurbet altzateko, oso ondotorko da, ze Galizian etorri ginen, apurbet buru makur, eta, bueno, hau ikusten dezala maitxu, orduan onben gauzoten jo gerra moten, eta, a ber. Hori, Moañan ez, baina Pedreñan, bai. Bai, babitu, ni usten da lehoko bandera ni presidente nazela hemen Pedreñan ibasi nuen, da kriston posartu nuen, egarretan egin nuen. Aber, maitzen dan bardin, segundu apakareta, eta, bueno, a ber, bentsat, bandera espadan be, puntua jan Kaikuri. Bai, azken unera arte sufritzen egongo zarie. Barketu? Azken unera arte sufritzen egongo zariela. Bai, hori ikusten da argi eta garbi, hori zoz ondo dabil. Eta, bueno, itxarongo, a ber, amaitzu arte hau zintzaztan ibazeta honek eta. Bale, sorteon. Hala, upa Bermeo, eta gora Urdaibai. Ikaragarrizko estropada ikusten ari gara. Argi dago Oriotarren norabidea noruz doan, eta argi dago saiatu direla hor 20koren bat jota, segundu batera hurbildu dira, baina orain berriro Urdaibai ontzi bateko errentarekin ari da. Urdaibai Orio 3, Tirana 16, Kaiku 17, Kaiku orain Hondarribi eta San Pedroren denborak ere hobetzen, behin-behineko sailkapenean 5. tokian izango litzateke Kaiku, Portugalete behin-behineko zerrenda horretan 3. Urdaibai eta Orioren artean dago bandera. Oraindik 500 metro falta dira, jaun Andreok. Estropada ikaragarri ari gara ikusten hemen Kantabriako uretan. Marina de Cudello banderaren bila, Dinasol saria ere jokoan da. Urdaibaik 3 segundu ontzi bat. Aranberri gehiago eskatzen, hemen Oriotarra. Errenta ederra dute Bermeotarrek. Eta Oriok momentu batean pentsatu du, gaur bai, bandera lor dezakegu. 39 paladan ere jarri dira. 50 bat paladan bia. Urdaibai eta Orio, estropada ikusgarria, jaun Andreok. Atzetik Tiran eta Kaiku ere bai. Tiran 16, Kaiku 17.
Portugaleten demorak hobetzeko gai izango ote dira hauek ez dakigu, baina ikaragarrizko estropada jaun Andreok. Hor da Bou Bizkaia, hor dira bermeotarrak, Bartzelonan irabazi zuten Euskadi Basque Country bandera. Orio berriz ere asko hurbildu da, jo eta jo. Ikaragarrizko estropada, polita bukaera, zoragarria. Azkenez, minutuan sartuta, 200 metro besterik ez, parean dira Urdaibai eta Orio. Orio zarriago. Olimpiadako estropada baliz bezala, Oriotarrak eman eta eman. Izugarrizko txampa jaun Andreo. Urdaibai Orio, Urdaibai. Prest, bideo finisha epaileok, ikaragarria da epaileen irudia, erne dena. Orio izango da, Orio buruan, Oriok segundu bat, Oriok bitosta, Oriok bandera, hasi egin dira, Oriok bandera, bandera San Nikolas ontziarentzat, bandera, Oriok lortu du, 3 segundu, bigarren Urdaibai, ikaragarrizko estropada egin dute Oriotarrek, Erne atzetik Tiran eta Kaiku, Tiran hirugarren tokian, eusten ari da hor Tiran hirugarren eta orain Kaiku! Oriok 19:45, Urdaibaik 19:48, Portugalete hirugarren 20:00. Tiranek 20:02, Hondarribik 20:05, 48, Kaikuk 20:05, 69, bideo finishak erabakiko du 5. tokia, ikaragarrizkoa Oriotarren posa, Oriok lehenengo bandera du hemen, igoera lortu eta gero, hori posa Oriotarren aigon Gaztañazpi. Bai, azkeneko luzean. Begira Albizu, muixua manatzen, kamarari begira, egia ikaragarrizko lehia egin dute, eta ikusi Salsamendi, begira Azerre Salsamendi, epaileari begira ordezkoekin, gora bera handia, Azerre, errespetoz hartuko dugu haien mugimentua, mikrofono horiek itxi egingo ditugu estropada bukatuta gero, badakigu gure mugan non daude, eta zorionak hori, bermeotarrak orain bero eginda ditugu, garaipena Oriok 19:45, Urdaibaik 19:48, Portugalete gero 20:00 aurrera Amane Ibañez Oriotarren ordezkariarekin. Bai, zorionak Iñaki Arostegi, unkituta ikusi zaituzte temetik, negar malgoak ere ikusi dodaz, bueno, zeu konta hoet. Ba, eskerrik asko, bai, izugarria da, lehen urteen bigarrengo mailan ibili, kategorizio, estropaiz, neak uste nahi dian mutileak izugarrizko lan egiten nahi diala, eta gaur azkenen hortxe estropaskotan gertu eukideun sari hori lortu dugu. Iritsi da bandera eta hemendik aurrera gehiagoren bila. Bueno, hemendik aurrera gaur bitzat ospatu gaurkua, hemen bandera garesti daude eta ospatu berdia danak. Bueno, itzulerako bidai ona izan, gozatu garaipenaz eta ia bihar berresteko aukera duzue. Bai, eskerrik asko, nuke nahi aztu, lehenko azten ez genuen euki aukera eta gaur gaina borobilatera da bandera erasita eta bandera hau nola ez, Juanito Lizarralde altxerrintzako da. Aste honetan nahiko aipatu da bere palmaresa, baina nik uste dut palmares horren gainetik beti erakutizun beak izatasunagatik eta kolore horiangatik erakutizun maitasunagatik bandera bertzako da. Bera dintzat orduan, gozatu. Venga, eskerrik asko. Jator Arostegi jauna, presidenteara unkituta ikusten dugu, Uegun jauna, ordezkarien armailan, Oriotarrek beti gora etorri, onenen artean sartu, eta azkenean bandera irabazi, hor dela Makazaga baita ere, Garaile, posik, hori estropada Oriotarren nahi bon. Harrigarria, 18. minutuan uste dut, 3 segundu atzetik ere bazirela, eta azkeneko txampa bia jo dute, ikeragarria, eta orduan eman diote buelta. Nola eman, begira ibon datu hau, azken luzean onena Orio, 4 segundu bigarrenari. Tiran bigarren, Urdaibairi 5, Kaikuri 6. Okerrezpanago, Mikel, aurtengo 6 estropadetan lautan, azkeneko luzerik onena egin du Oriok, eta aipatu nahi nuke hor, Salsamendi ikusi dugu, Azarre, nik ez dakit zergatik, baina harrigarria egin zait hemendik Urdaibai nondik sartu dan. Uste dut 3. kalean sartu dela, bai, eta diferentziak batez ere 4. eta 5. kalera joan direnean markatu dituzte. Niri hori egin zait harrigarri, ez dakit horregatik, ote zetorren. Baina bere jendearekin ari zen Azerre, ez pailarekin. Bai, berekin. Bere jendearekin ari zen, beraien arteko
gorabera iruditu zaitzela momentu horretan. Bueno, sailkapen hauxe da, Oriok 19:45, Urdaibaik 19:48, Portugalete 3, Portuk ere lortu du berea gaur, horien eguna, eta Tiranen 4, 20:02, Hondarribi gero, begira azkenean, 10 Hondarribi eta Kaikuren artean, Kaiku 6, eta Jose Luis Korta ez da esposik izango. San Pedro gero 7, San Juan 8, jarraian Astillero, Pedreña, Zumaia eta Kastreña. Sailkapen nagusian, Kaiku lidertzan da, baina errenta txikiagoa da orain, Oriok 59 puntu, Urdaibaik 57, beraz, 5 puntutan dira, hirurak Tiran gero 50-ekin 4, eta Portugaleteko goratu, orain sailkapen nagusian 6, baina bihar ohorezko txandan arituko da. Bihar Donostian, ohorezko txandan, Orio, Urdaibai, Portugalete eta Tiran, bigarren txandan Hondarribi, Kaiku, San Pedro eta San Juan, eta horrek ere izango du, seguruenik zerezana. Aurrera Mane Ibañez. Josu Zabalondo dugu, ez du aurpegi honik, zelan zauz, Josu? Zelan zauz, zelako valorazioa egiten duzu, pena izango zen? Pena esan da, azkanean, jandozku erundu niru segunduak, eta gizer pasadan, horrek uste dut iruditan salzamendi bate-bategaz bronkan egon da, ez dakiz zer pasadan. Bueno, euro jakingo da ber zer pasadan, ero ez dakiz zer pasadan. Bueno, aukera izan duzu hori Kaikuri be aldea atateko, imaginatan dute euren artien berba ingo da biela, eta biharko estropadarako, zeu zer aldatu bier bada, edo zelako valorazio ingo da ben eurek? Bentsat lehen izan duen, puntu ekan duguz, bandera ez dugu bazi pena da, baina, bueno, lehen beratzire etorri gara, oin bostera gauze da, eta hori be zeu zer da, bihar beste moral batekin uzeten duen, eta horre puntotxo jaten baduz apurka. Vale, sorte hon bihar. Hala, eskerrik asko. Bueno, Jaun Andreok, hauxe da gaurko estropadak eman diguna, agur esateko orduare heldu zaigu, eta banderaren bila berehala izango dira hor protagonistak, eta alde batetik Tirangoak, David Alvarez eta Kantzela, gaur Kantzela izan baita patroia, lidertzan dira, 11 punturekin sailkapen nagusian, patroien sailkapenean, Kaixa sarian, beraz aurretik dira galiziarrak. Gaur Ugait Mendizabali 3 puntu eman dizkiote, Kantzela galiziarari 2, Cristian Garmari 1. Eta berehala banderaren bila Oriotarrak, irudi hori zuei eskaintzeko moduan garen. Oriotarrak hortxe dira eta Erne bandera astintzeko gogo galantarekin, Juan Lizarralde Altxerri zenari eskaini diote bandera eta opari ederra izango da berarentzat, herri osoarentzat, Ibon Gaztañazpi. Bai, bueno, dagoeneko 3. Oso hotz zaude, Ibon. Esan beharko duzu pozik zaudela, ez da? Bueno, hoxe posten garela, esate baterako gaur goizean, irakoiz dabio jardun garelako, lagun baten kuadrilako baten etxean, porra hartuta, eta baldosa puzkaten jardun gara, laguna duz, eta noski posten naizela horra dizkideak ditut, eta, bueno, gainera pozgarria da, Orio berriro ere, goran dagoelako, eta hori nik uste dut, arraunarentzat, ona da, Ibon, eta gainera 6 estropa dauek ikusita, Oriok merezi zuen bandera bat irabaztea. Atepoka ibilida eta azkenean badakigu. Dabilenak saria izaten du, eta behon degiela Oriotarrei, eta nik uste dut gainera azkeneko luzean, bukaerako txanpa harrigarri egin dute, baina 16. minutu terdirako, banderaren bila zijoa zen nabarmen 39 palan jarrita. Bizi, egurrea. Bizi. Aukera izan dute eta aprobetxatu egin dute. Eta uste dut bestetik, honek ligari, Mikel, ikeragarrizko bizitza eman diola, Azte osoa pasatu duzanek, kaiku, eta kale, gora-bera, Pedreñako, estropa ere mua da, gehu zorrindua dena delakoa, baina ligak, gaur, bizitza irabazu. Ea orantxe, bandera hartzen, Irakoitz Etxeberria. Hor da irudia txapeleta guzti Irakoitz, berarentzat ere, zein garrantzitsua itzulera honetan, Orioko patroi bezala. Itzuli, Orion badakigu azkeneko urteak gogorrak izan direlako gotik, eta begira berriro ere, Orio goran, Irakoitzekin, eta behon deiela eta zorionak, hau ere. Hor dira beraz Oriotarrak pozik, patroien zelkapenean esan dugu lehen, David Alvarez dugula lidertzan Aitor Kantzelarekin batera,
Hortxe duzu 11 puntu Galiziarrentzat, Kaikutarrak gero bederatzirekin, Endika Perezek bost emakumeetan Euskotren Ligaren hasieran gaur, Zumaiak lortu du bandera, gizonezkoetan hori jok, ea arraunagoian, agur esateko Jaun Andreok, hortxe dira Oriotarrak, Ligako lehen garaipena lortu dute hemen Kantabrian Ibon. Eta lehen biziko aldiz, Orio Pedreñan irabazte, San Miguel Liga jokoan hasi zenetik, begira, bandera hau falta zen, eta hau ere herriratuko dute. Zenbat burruka hori jok historian zehar Pedreñarekin. Bueno, Jaun Andreok, hause izan da gaurko estropadegun ederronek ekarritakoa, bagoaz, berehala gaur egun albistegia, bihar goizetik Donostian izango gara, Euskolabel bandera jokoan, Kontxako uretan, eskerrik asko, bihar arte, ondo pasa gaua Ibon, eta ikusentzuleo.